burutzen ari garala, eta honen barruan lehen esneki txapelketa. ¿Vale? Os estaba dando la bienvenida a todos, es la primera edición de lo que es la Feria Esneki, que va a ser un poco representativo de diferentes tipologías de quesos y derivados lácteos elaborados con todo tipo de leche, tanto vaca, cabra como de oveja, y dentro de lo que es Esneki Azoka se ubica este campeonato al que habéis sido invitados e invitadas a formar parte como catadores, ¿vale? Tal y como os mandamos en la información, en el email, vais a estar los 40 catadores organizados en 5 mesas y cada mesa va a tener su jefe de mesa correspondiente, ¿vale? Entonces ahora os vamos a indicar cada uno de vosotros a qué mesa os tenéis que hacer. Prácticamente la mayoría habéis recibido un email con información general. Son 10 categorías inicialmente a concurso, pero algunas de las categorías no han salido por falta de quesos, ¿vale? Entonces, al final, lo que vamos a catar son la categoría de quesos en sus 2 subcategorías, es decir, quesos frescos elaborados con leche propia del ganadero y quesos frescos con elaboración de leche comprada a terceros. En la categoría de quesos de coagulación láctica también vamos a tener las 2 mismas categorías dependiendo del tipo de leche con el que se ha elaborado. Pastas blandas, las 2 categorías. Quesos curados de oveja, 2 categorías. Quesos curados de vaca, 2 categorías. Y en el de cabra únicamente una subcategoría, porque todos los quesos a concurso elaborados con leche de cabra es con leche propia, ¿vale? No hay una categoría de quesos de cabra quesos curados de cabra elaborado con leche comprada. Y luego tendríamos la categoría del queso azul, que también una única subcategoría para los quesos elaborados con leche propia, y luego nos quedaría la crema de queso con una subcategoría y los yogures en 2 subcategorías. Pero bueno, es un poco 15 subcategorías en total y cada mesa tendréis muy claro qué subcategoría catáis. Y Manol me ha quitado el listado y espera, consigo otra. Lista, mai bakoitza. Vale, listo. Entonces, en la primera mesa, el jefe de mesa va a ser Iker Riceta, ¿vale? Y vais a estar catando las subcategorías de yogur, elaborado con leche propia, quesos frescos, elaborado con leche propia, quesos de vaca, curados, elaborados con leche propia, y azules, ¿vale? Quesos azules. Imanol, qué artista. Imanol, eres rendida. Entonces, en la mesa 1, con Iker estaréis Isar Amundarain, Isabel Mendiguren, Amaya Arguiñano, Larraitz Anguita, Aitzol Sugasti, Xavier Iraola y Javier Rivero, ¿vale? En la mesa 2, el jefe de mesa será Mikel Severio. Mikel Severio, bigarren mailan, eta berakin batera Arantza Madariaga, Inés Méndez, Arantzazu Martearena, Amaia Jauregi, Gorka Txapartegi, Josu Ozaita eta Jonan Akabe, ¿vale? Y esta mesa, la mesa 2, catará yogures de leche propia, frescos de leche propia, lácticas y con leche propia, y queso curado de oveja con leche propia. En la mesa 3, la jefa de mesa será Coro Santón, ¿vale? Coro Santos, y en su mesa estarán Mireia Carceler, Bixi Irizar, Izaskun Tellería, Manesh Aramburu, José Pablo Larrea, Joseba Elosua e Iker Martínez, ¿vale? Y en esa mesa 3 cataréis yogur, queso fresco, lácticas y también queso curado de oveja, todos ellos con leche del propio ganadero. En la tabla 4, jefe de mesa Enrique Anut, y junto con Enrique estarán Sonia Fuentes, Pilar Fernández, Miriam Bacaicoa, Clara Díaz, Miquel Arrillaga, Fernando Barcelona y Fede Pacha, ¿vale? Y cataréis yogures, pastas blandas, queso curado de oveja y queso curado de cabra,
¿vale? El yogur, pastas blandas y queso curado de oveja elaborado con leche comprada a terceros, y los quesos de cabra curados con leche propia. Y en la mesa 5, la jefa de mesa será Marijose Armendáriz, y en su mesa estaréis Sonia Tapia, Irma Aguilar, Mónica Ojeda, Jesús Gómez, Julián Martín, Fernando Ugalde y Aitor Buendía, ¿vale? Y os tocará catar quesos frescos, quesos crema, pastas blandas y queso curado de vaca, ¿vale? Entonces, bueno, al fin y al cabo, los jefes de mesa o jefas de mesa serán un poco vuestra referencia, ¿vale? Ante cualquier duda, si surge alguna, no sé, no voy a decir problema, pero puede ser que las valoraciones entre diferentes catadores sean muy extremas, entonces normalmente eso habría que equilibrarse de alguna manera y bueno, van a ser los responsables de mesa los que pueden ir un poco intentando equilibrar las valoraciones que pueda haber en cada una de las mesas, ¿vale? Y si tenéis algún tipo de pregunta, parte técnica o de no saber cómo valorar una corteza o algún sabor extraño que pueda aparecer o algún matiz olfativo, pues también a los jefas de mesa pues le podéis ir preguntando para resolver cualquier tipo de duda, ¿vale? La metodología de cata va a ser, en cada una de las subcategorías vamos a ir de una subcategoría pasando a las otras. En total, cada uno de vosotros cataréis de media 20 productos, ¿vale? Entonces, iremos sacando primero de cada subcategoría, empezando, todos empezáis con yogur, excepto la mesa 5 que empieza con los frescos, pero bueno, en cada uno de las subcategorías a catar, todos los productos van a ir codificados con un número, como bien sabéis, ¿vale? Es un campeonato, una cata, donde todos los productos se deben de mantener bajo anonimato, entonces vais a tener un código asignado a cada uno de los productos. Entonces, bueno, iremos pasando primero el primer producto con el código correspondiente. En la ficha de cata pondréis el número del producto que estáis catando en ese momento y primero haremos una ronda para que hagáis una valoración general de la corteza, del aspecto exterior, al corte, y luego ya pasaremos cuñas cortadas para que ya pasemos a la segunda fase de valoración olfato-gustativa, ¿vale? En el caso de los yogures y quesos frescos, ya lo que es valoración de corteza externa, pues ya no tiene mucho sentido, ni aspectos relacionados con, sobre todo, corteza. Entonces, en ese caso, la ficha será algo diferente para que valoréis únicamente aspecto general, sobre todo textura y aspectos olfato-gustativos, ¿vale? Pero en cada una de las rondas os daremos la ficha correspondiente y vosotros cumplimentar muy bien indicando el código de producto, muy importante, garantizar que para cada uno de los productos a catar vais a poner todas las puntuaciones en cada parámetro a evaluar y luego tenéis que firmar la ficha de cata. Y una vez que acabe la ronda, cada jefa de mesa recopilará las hojas de ficha para que podamos volcar los datos, las valoraciones y de ahí sacar ya los quesos y yogures premiados, ¿vale? Bueno, a través del correo electrónico también os pasamos como unas referencias, criterios organolépticos a tener en cuenta un poco desde el punto de vista negativo como positivo, ¿vale? Aquí estáis catadores de diferentes perfiles, unos con más conocimiento técnico a nivel de quesos o derivados lácteos, otros igual no con tanto conocimiento técnico, pero sí de conocimiento de producto. Entonces, bueno, al final es eso también lo interesante, ¿no? Que partiendo de diferentes perfiles podamos llegar a decidir cuál es el mejor producto en cada una de las subcategorías, ¿vale? Entonces, sobre todo, para yogures, quesos frescos y demás, no creo que haya muchas complicaciones o dudas, pero para algunas de las subcategorías de queso, por favor, hacer de nuevo caso a las indicaciones de los jefas de mesa, pero, por ejemplo, en los quesos curados, ¿vale? Habrá quesos curados que tengan una corteza totalmente limpia, habrá quesos con una corteza enmohecida. Entonces, tanto una cosa como la otra puede ser valorada positivamente, negativamente, ¿vale? Pero no todas las cortezas van a ser iguales y tenemos que intentar ser lo más objetivos posible, ¿vale? Una corteza enmohecida natural, muy homogénea, uniformemente distribuida, es una maravilla, ¿vale? Otra cosa es que en esa corteza natural ya puedan empezar a aparecer manchas o defectos donde ya podríamos empezar igual un poco a penalizar, pero en general podría ser una valoración positiva. Lo mismo para una corteza
que se ha decidido comercializar como corteza limpiada antes de venderlo, ¿vale? Y al corte lo mismo, pues igual en los quesos curados a veces tenemos como criterio que tiene que ser un corte totalmente ciego, sin ningún tipo de agujeros, y no necesariamente, ¿vale? Siempre que sean ojos regulares, ojos pequeños, o bueno, correspondiente a cada queso, pero ojos pequeños, regulados, distribuidos homogéneamente, pues podría ser también un aspecto totalmente válido y adecuado, ¿vale? Otra cosa es que aparezcan grietas o que aparezcan manchas extrañas o que aparezcan ya cosas que realmente no deberían de aparecer. En los quesos de coagulación láctica y pastas blandas, en este caso también las cortezas pueden ser variadas, pero en términos generales, por un poco cultura aquí, la mayoría van a ser cortezas enmohecidas blancas y seguramente en las lácticas sobre todo puede haber presencia del geotrichum, ¿vale? Entonces, bueno, eso también, valorarlo desde ese punto de vista, viendo un poco el equilibrio, la evolución o en el afinado, qué es lo que haya podido pasar. Pero bueno, ante cualquier duda en estos sentidos, de nuevo Iker, Enric, Coro, Miquel y Marijose os irán dando indicaciones, ¿vale? Bueno, la idea es que, no sé ya a qué hora andamos, pero bueno, cerca de las 11, eso es, andamos con tiempo, ¿eh? A las 11 ya vamos a empezar con la primera subcategoría y bueno, para las 12:15 así se espera que estén todos los productos catados, ¿vale? La subcategoría con el mayor número de referencias es el queso curado de oveja, pero lo hemos distribuido en 2-3 mesas, ¿vale? Porque es imposible que una misma mesa acabe catando 16 quesos de oveja, ¿vale? Nos saturamos. Pero al final, después de estos repartos, la subcategoría que más referencias juntas va a tener en una mesa es el queso curado de cabra, ¿vale? Donde hay 8 referencias. Entonces, bueno, es un poco intenso, 8, pero distribuirlo en 2 tampoco lo veíamos, ¿vale? Entonces, bueno, a lo que iba, para las 12:15 esperamos ya tener todas las subcategorías catadas para que a las 12:30 ya conozcamos a los ganadores de cada una de las subcategorías para proceder a la entrega de premios, ¿vale? Y luego sabéis que, salvo el yogur, porque el yogur sí que participa en esta fase inicial, pero luego para la segunda fase, salvo en el yogur, los 8 tipos de queso que compiten elaborados con leche propia, es decir, frescos, lácticos, pastas blandas, azules, curado de cabra, de oveja y de vaca, más las cremas, optarán al premio final, que es el campeón entre todos los quesos premiados de leche propia, ¿vale? Para esa fase final ya únicamente nos quedarán, como os digo, 8 quesos, entonces los vamos a simplificar en una mesa y ya de los 40 catadores, únicamente 10 de vosotros vais a participar en la cata final, ¿vale? Bueno, creo que por mi parte esta es un poco la información que quería compartir inicialmente con todos vosotros. No sé si hay alguna duda o si no, una vez que nos sentemos, ya también en un grupo más reducido, cualquier cosa que pueda ir surgiendo podemos ir resolviendo dudas, preguntas. Anda. Pues bueno, podemos ir ubicándonos. A ver, bye. Sí. Sí. No. Matización muy importante. La cata tiene que ser individual, ¿vale? Intentar no expresar demasiado la sensación que os pueda estar dando cada uno de los productos, ¿vale? Es una cata, una valoración individual. Lo que pasa es que al final todas las fichas de cata se les entregará a los jefes, jefas de mesa, que tenéis que comprobar que todo el mundo ha rellenado la plantilla con todas las puntuaciones y que no hay cosas extrañas. Si no, junto conmigo podemos valorar si algún dato queda fuera, ¿no?, del resto de media, y con eso sería suficiente, ¿vale? En la ficha de cata también tenéis ya indicado cómo vamos a ir valorando de 1 a 10, ¿vale? En términos generales, si es muy deficiente, adecuado, notable o sobresaliente, y a partir de ahí las valoraciones irán a ser registradas para sacar puntuaciones finales que den lugar a los premiados, ¿vale? Entonces, por orden, esta sería la primera mesa. A continuación, la segunda, continuamos desde la pared,
tercera mesa, cuarta y quinta. ¿Vale? ¿Tenéis todos claros el número de mesa? Os habéis retenido, ¿verdad? Venga, pues entonces podemos ya ir colocándonos en la mesa correspondiente. Eta honela poliki-poliki, asteragoaz hasi egingo gara, ongi etorri mundu guztiari, esneki Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketa honetara, ze bai, hau azken batean txapelketa bat ere izango da noski. Baina txapelketa bat izatetik eratago esnezalen, esnekizalen, gaztazalen topagune bat ere izango da. Gaur Tolosa, bereziki hemen San Francisco erdi gunean dagoen Beotibar pilotaleku barruan, men frontoi barrukaldean, gertatuko den guztia, eta gauza asko gertatuko dira, batez ere txapelketa hemen izango dugulako, baina frontoi atarian ere Beotibar kanpokaldean alegia, San Franciscon, artxibo pare horretan, trianguloan, Tolosako bihotzean esango dugu, zabalduko dela, edatuko dela gaur, esneki usaina. Beraz, gaztazaleok, badakizuek gaur non daukazuen zita, lehendabiziko aldiz, ari gara gainera urten ekimen honekin, lehenago ere, eta Tolosako Beotibar pilotalekuan gainera egin dira gaztaleiaketak, Lizardi Kultur Elkarteak antolatuta, baina gaur gatoz Eliker eta Lehartiker zentroen babesarekin, noski Tolosako udalarekin, Tolomendirekin, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Jaurlaritzarekin eta Azirekin, esneki Euskal Herriko gazta eta esnekien txabelketarekin. Hau guztia bertatik jarraitzeko aukera izango duzuen noski, eta baita esneki.eliker.eus webgunean ere. Horrez gain, hemen Beotibar barruan, kokatu dute pantalla handi bat, eta trianguloan ere, irudibidez jarraitu ahal izango duzue, hemen inguruan gertatzen den guztia. Bide batez ezaztu, ferialekuan ere, gaur badela festarik, izan ere bertan frisoi txabelketa ari dira jokatzen dagoeneko. Beraz, gaur hemen, zer kontaturik ez da faltako. Eta kontatuko dizuet, orain minutu oso gutxi barru, zehazki goizeko 11etan, dagoeneko bere lekua hartzen ari den, edo bere lekua hartu duen epaimaia, 40 lagunek osatutako epaimaia hasiko dela lanean, eta izango dute lanpuska bat, ze gaur hemen, txapelketa honen arira noski sari asko banatuko ditugu, kategoria desberdinak eta kategoria gainera benetan interesgarriak izango ditugulako. Leian, esneki guztiak epaituko dira, esango dugu, bi sailetan, esneki edo esne propioarekin ekoitzitako esnekiak izango dira batzuk, alegia, nork bere baserrian, bere etxaldean, ekoitzitako esnearekin sortutako esnekiak hartuko dira kontutan kategoria batzuetan eta aldiz beste batzuetan, hirugarren bati erositako esnearekin eraldatutako produktuak hartuko dira kontutan. Hau da, nork bere esne propioarekin egindakoa, edo hirugarren bati erositako esnearekin egindako esnekiak hartuko dira gaur hemen kontutan lehiaketarako. Eta ez pentsa hau gazta txapelketa bat edo gazta lehiaketa bat bakarrik denik, ze bai, noski, gaztak bai. Baina tartean eta lehian izango ditugu baita jogurrak ere, gazta fresko eta gaztan berak, gazta laktikoak, gazta kremak, pasta bigunak, eta behi gazta onduak, ardi gazta onduak, auntz gazta onduak, eta gazta urdinak ere bai. Beraz, aipatu bezala eta ikusten ari naizenagatik dagoeneko, epaimaikide guztiak eta orotara 40 lagun hariko dira gaur hemen gazta dastatzen eta epaitzen, norbere lekuan eserita prest, hauek badaukate lana aurretik, eguerdiko 12:30 emaitzak ondobidean ja eskutan izango ditugu eta eguerdiko ordu batean egingo dugu sari banaketa. Beraz, epaimaia jalanean, Beotibar barrukaldean esan bezala, Beotibarren bertan gainera eta hemen beste albo batera gazta dastaketa edo tailerra ere martxan da, bertan izena eman beharra zegoen edo tiketak eskuratu eta hoiek konturatzerako dendenak saldu ziren, beraz horretarako aukerarik ja lehendik ere tiketa ez daukanak
ez da izango, baina ari dira, 20ko txandatan eta ordu erdiro, hemen Leartiker edo esneki zentrotik etorritako lagunen azalpenak eta jasoz, gaztak esneki desberdinak eta bar probatzen. Beraz, listo, eta kostatzaigu ez pentsa onaino ere iristea, baina ari da gertatzen, ari da gauzatzen, errealitate bada, dagoeneko esneki Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketa hau, aipatu bezala, eta zuek tempoak eta zeintzu diran kontutan izan dezazuen, oraintxe epaimaia lanean hasi da, 12:30 eskuartean nahi genituzke behintzat, haien balorazio eta beraz emaitza guztiak, irabazileak eta haien berri eguerdiko ordu batean, emango genuke ordu batean jakingo dugu, norden, entzun arreta zagu garrantzitsua baita, kategoria bakoitzeko irabazlea, baina gainera, gaur hemen Tolosan zerbait, berezia zerbait handia ere egin nahi denez, gaur erabakiko da, norden Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketako irabazleetan irabazlena, alegia. Kategoria bakoitzean bai, sari bana emango da, baina egongo da sari potolo bat ere, sari handiena. Badago hemen txapel bat, txapel hori txapeldunari jantziko diogu, eta bera izango da beraz Euskal Herriko esneki txapelduna. Izan liteke jogur bat, izan liteke gazta krema bat, hauntz gazta bat, izan liteke edozein kategoriatako irabazlea saritua gaur hemen Euskal Herriko esnekirik onena bezala katalogatuko duguna. Esneki martxan beraz. ¿Ahora qué vas a hablar desde allí? Sí, con el micro de ya con media. Vale, vale. A ver cómo entra, ¿eh?
Eguraldia ere lagun gainera, gaur Tolosan, egia da, udazkena agertu dela, eta beraz, bai, gaur apur bat jantzi beharra dagoela, baina gironarekin ari gara esneki hasten, aipatu bezala frontoi barrukaldean bai, baina baita San Francisco pasealekuan eta hor nire atzekaldean ikusten ari zareten trianguluan ere, bertan gazta dastatu, noski, erosi, eta esneki ez oroar gozatu ahal izateko aukera ere, kalean, frontoian bezala, gaur bada. Hemen jarritako postu honetan, eta ea iruditan ere ikusteri daukazuen, larreta gaztandegiko lagunak ditugu, hor txal txiki batzuk ere jarri dituzte, eta txal hoiei batez ere aurrekin eta biberoiaz esnea emateaz gain, esne freskoa prestatu behar dute. Bi txanda egingo dituzte, ze lehen aritu naiz apur bat informatzen eta antza esne freskoa egiteko nahikoa da, goiz erdi bat, eta hortan dabiltza momentu hontan aipatu bezala larretako lagunak. Horrela, bat ere indiskrezio hori gabe ni sukalde barruraino sartuko naiz, egunon. Berdin. Lehen esan diazulako, gazta freskoa egitea dela gaur zuen helburuetako bat, ezta? Bai. Eta gazta freskoa egiteko ez dela denbora gehiegi ere itxaron behar edo, zein litzateke prozesua? Bueno, azkenen esnea pasterizatuta ekarri de gaur, eta, bueno, azkar esateko 40 gradutara berotuet, eta gradu egiten bota dio gatzagia, edo kuajoa, edo nahi zuen bezala, eta hain ez kalkulatzen ordu bete eskaz bat behar dula mamitzeko, eta gero ja hasiko gara moztu, gatza bota, nahastu, eta ja saskitan sartuko dugu desuratzeko. Hau guztia, bueno, zuek oroar egiten dituzuen produktu guztiak, zuen esne propioarekin egiten dituzu? Bai. Gure larretako behiakin, itzen ditugu behan esneki guzti bai. Hau zuei, edo zuri kasuntan, betitik datorkizun zerbait da, edo zergatik erabaki zenuen zuek ofizio hontan sartzea? Bai, nik txikitatik nire gurasok ibili ofizio hontan, gehien bat, bueno, nire amak gazta itezune bai, gare baten, eta gero zentrale bai da itezuen, zentrala izaltzen zioten esnea, eta guk orain dela urte, jaztak izan badien, 8 bat edo, erabaki genuen, gure jogurrak, izozki, gaztak egiten hastea, eta hortan gabiltz. Eta zehazki zer egiten dituzu, zein da zuen katalogoan aurki dezakeguna? Jogurtak, itxeitxu zaporo diferentetako, gero gazta freskoa, oain hemenin behar deuna eta gazta bigun bat, kamen berrestiloko bat, eta gero izozkiak, petixoak, bai, oroar pixka esneki mota diferentek. Askotan entzun dugu bereziki azken bolada hontan esango dugu, azken urteotan, eta sektorea ez dagoela behar bada bere onenean, ez dakit zuek hori bertara bizita nola ikusten duzuen? Bai, bueno, sektorea aparte nik uste gizarte guzti ere ez dagoela bere onenean, edo ez gaudela asentatuta, edo ez dakit zindan hitza. Eta guri dagokionez, azkenen prezio igoera deskontrolatu batekin gabiltz beti, kontrolik bat ez dauken gauz batekin, da orduan asko influitzeigu, eta gure bai ibili behar dugu prezio gilotzen, jende esplikazioko ematen, bestela itxotzeagoaz, eta orduan hor da, balantza hortan beti gabiltz. Hornik beti neure buruari egiten diodan galdera da, guri erabiltzaileoi, erosleoi, niri esate baterako, zer dagokit, zer egin dezaket sektorearen alde, zuen alde esate baterako? Hombre, garantzi eman bintzat inguruko produktoi ez, kasu honetan Tolosalen ikustea indar bat badaula ez, jendea moitzen dela azokatan, da ez tekizer da bakizer, inguruko produktoi garrantzia handi ematen, baina bai zuek eta bai nire bai, erosle bezala, osu jarrali bat ez die, osueko ezagun bati, o Tolosaldeko bati, nik uste aukerak badauzkeula pilo bat, eta pena litzekela aukeroi pixkanaka eroitzen jutea ez daukelako salidaik edo ez. Gaur hemen txikinak eta erakartzeko ere ekarri dituzue, txal txiki batzuk eta ez dakit erreleborik baute datorren urrengo belaunaldiek jarraipenik emango ote dioten zuek daramazuen bideo honi edo nola ikusten duzun etorkizuna zentzu hortan? Hombre, bai etorkizuna beharko dugu, porque azkenen garrantzien ikusten daukena baino gehiago mamartzuela jatekoa sortzen nahi galako, eta jateko ekizpaukeu bertan sortutako okerra handi balitzekelako. Nik hola botako nuke esateare bai, igual beste modu batzu behar lituzkeala funtzionatzeko garaien, porque oain aigia askotan ez, bakarka edo familika edo bikoteka edo behar litzezke beste eredu batzuk, elkartek edo beste niko falta motatzet beste histori batzuk, kooperatibak edo dinelakok, bakit errexea ez dela, baina nik uste gaztek hortik jomarlokeala. Gaur gaztari bakarrik ez noski esneki guztiei begiratuko diegu, erreparatu behar diegu. Zuk bat aukeratzekotan, esneki bat aukeratzekotan, zu zeren zalea zara batez ere? Jogur naturala, estikin. Naturala? Bai, nik etxen beti jaten da jogur naturala eta estikin. Eta nola jamehar da jogur natural bat ondo, eztiarekin? Oso errez.
baso baten jarri jogurra, eta nik gaina botatu eztia eta polenare bai. Eztia kaso honetan lagun batena, agerrekoa, bida, propaganda bizkatingo jot, ibaiena, eta da, eleante. Larretako laguna gaur hemen, Tolosako San Francisco pasealekuan, goiz osoan lan, eskerrik asko animo eta segi hortan. Bai, eskerrik asko. Ze aipatu bezala, frontoian bai, lehiak eta ari da gertatzen dagoeneko, epaimaikideak lanean dabiltzalako, baina hemen San Francisco pasealekuan ere, ikusten duzuen bezala, larretakoek jarrita dukate haien postua, eta berriz ere gogorarazi nahiko nuke hor atzekaldean, trianguloko karpa eder hortan, sailtzaileak, ekoizleak, oroar esnekiaren munduko eta unibertsoko produktore diferenteak, eta ez gainera Euskalduna bakarrik, Euskal Herri osokoak bai, baina kanpoko gonbidatuak eta ere badauzkagula, beraz gaur egun ederra, atera zaigunez, egun aproposa da, Tolosara berturatu eta esnekiz gozatzeko frontoi barrura goaz. ¿Ondo? Vale. Creo que sí. Vamos, yo creo que ha ido bien. Eta Beotibar frontoira bueltatuta, hemen barruan zer, hemen barruan jendea arpegi osonarekin ikusten dut, jendea gozatzen ari da, jendea probatu ari da, batzuk lanean, beste batzuk aldiz, esango dugu, bizio partikularretan. Aipatu bezala, hemen frontoi barruan Beotibarren gazta probatu, dastatu, eta gaztaren inguruko tailer bat jaso ahal izateko tiketak salgai jarri bezala agortu zirelako, ordu erdiro 20 laguneko txandatan datozkigu herritarrak gazta probatzera, eta beste aldean berriz epaimaikideak dagoeneko lanean. Ez daukate gaur lan makala, aipatu bezala, esneki Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketa hontan, hainbat kategoria ditugulako. Kategoriak, lehenbizi kontutan izan da, ekoizle bakoitzak bere esne propioarekin ekoitzitako esnekien kategoria daukagulako, edo izan litezke, hirugarren bati esnea erosita, eraldatutako produktuak ere. Beste lehia batean, ariko direnak. Barruraxeago sartuko naiz, eguzki ere atera baita hor kanpokaldean. Epaimaikideak 5 maitan daude antolatuta, 40 dira guztira, mai bakoitzak dauka bere arduraduna, eta ez daukate maiz mai adostasun batera iritsi beharrik, alegia epaimaikide bakoitzaren kriterioa eta bere puntuazioa personala izango da, eta gero hoiek guztiak zenbatutakoan, esan bezala eguardi alderako, 12:30 edo emaitza guztiak eskuartean izan nahiko genituzke, gero hartara haiekin eguardik ordu batean sari banaketarekin hasi ahal izateko. Beotibar frontoiko bateak noski zabalik daude, eta nahi duen oro sarliteke denok zaudete gonbidatuta, beraz pasalasai, pasabeldurri gabe, hemen barruan zerrikusia bai baitago. Probatzeko aukera
hemendik kanpo izango zenukete, dastatu nahi duenak gaur Tolosan bai baitauka horretarako tokia proposa batez ere trianguloan esneki eta gazta salmenta asko dauzkagu jarrita, gehien txuenak bertakoak, ingurukoak, ia denak Euskal Herrikoak, baina Katalunia aldetik eta etorri zaizkigu gonbidatu moduan, ekoizle batzuk gaurko lehendabiziko esneki hontan parte hartu ahal izateko edo honen parte izateko. Izan ere, ez baita bromatakoak gaur hemen Tolosan antolatu dutena, gertatzen ari dena. Lehendik ere aipatu dugu egin izan dira gazta lehiaketak pilotaleku hontan bertan, baina gaurkoa gazta lehiaketa izatetik haratago doan proposamen bada. Izan ere bai, hemen egia da, Idiazabal izenpean eta gazta asko ezagutzen ditugula, gazta asko egiten dela, eta askok akaso pentsalezake, naiz eta oker pentsatuko lukeen, hemen inguruan, gure inguruotan egiten den gazta klase edo era bakarra Idiazabalekoa dela, hori ez baita horrela. Egiten dira noski ardi gaztaz gain behi gaztak ere, hauntz gaztak, eta hor kanpokaldean dauden Larretako lagunekin ere aritu gara izketan, eta haiek ere esan digute, ez gaztak bakarrik, jogurrak ere, izozkiak, zapore desberdinetakoak, eta bide batez probatu baititu goietako batzuk ere oso onak egiten dira hemen inguruan. Horregatik gaur, gaztaleiak eta batez harago esneki izeneko proposamen honekin, esnea ardatz hartuta, egin litezken aldaera guztiak edo behintzat gehienak hartuko dira kontutan. Arpegi oso serioarekin epaimaiki deia guztiak. Javi Rivero, egunon. Egunon. Zehazki orain ze lanetan harrapatu zaituztegu? Ba, jogurra dastatzen. Jogurrak. Jogurrak. Kau, ze parametro hartzen dira kontutan jogur bat baloratzerako garaian? Ba, momentu honetan itxura, usaimena, geho testura huian eta geho zaporea edo sentsazio dastamen sentsazioa. Itxura ona? Itxura igaine, danak. Segi probatzen eta animo, segi hortan, aipatu bezala, Javi bezala, orotara 40 lagun ditugulako hemen serio demonio, denak gazta probatu eta probatu. Eta gaur jakingo da, kategoria bakoitzean norri izango den Euskal Herriko txapelduna, eta hoietan guztietan, zehazki gazten artean, aterako da gaur hemendik, Tolosatik, 2022ko txapelduna lehendabizikoz esneki Tolosan, eta gaur aukeratuko da hemen Euskal Herriko gaztarik onena, gazta txapelduna. Beraz animatu, gerturatu zuek ere hartu parte, eta esneki zaleak bazarete, gozatu horretarako gaudeta. Zenturak Imanol, orain ardura berri bat hartu, ardura potolo bat hartuta bere gidaritzan zabiltzalako, ez dakinarentzat zer egiten du Elikerrek, zein da zuen lana? Bueno, bagu hemen Tolosan ez, eta eskualdean elikadura eta etorkizuneko elikaduran bueltan erronka desberdinak lantzen egia ez. Batez ere gure jarduera nagusia, bai sektoreakin, basertarretatik hasita industriakin ez, elkarlanen proiektu ezberdinak aktibatzea da, etorkizunen dauzkaun erronka hoiei erantzun ematen juteko pixkanaka ez, jasangarritasuna, elikadura osasuntxua, bertako produktun presentzia, holako irizpide eta balio batzuk ardatz izanik, etorkizuneko erronka hoiei nolabait ere elkarlanen erantzun ematen jute. Lehen aritu naiz hor kanpokaldean dabiltzan ari diren Larretako lagunekin eta apur bat sektoreaz, sektorearen egoeraz, iruditu zait nahiko baikor izan nahi zutela,
Baina zuk nola ikusten diozu etorkizuna hemen berta-bertako produktua eta lantzen duen esnekien edota gainerako baserritar eta ekoizlen sektoreari, Manol? Bueno, zuk esan bezala, baikor egotea benetan importantea eta nik uste dut etorkizuna ere baikorra izango dela. Ez geroz eta kultura handiagoa daukagulako ondo elikatzearen bueltan, inoiz baino gizarte jakintsuagoa gea balio horien bueltan, eta badakigu balio horietan bertakoak presentzi importantea daukala eta ezinbestekoa, ez? Eta momentu honetan nazioarteko mailan, ez? Elikadurak erronka nagusi hauek dauzkan honetan, gurea babeste eta gurea kontsumitzea inoiz baino garrantzitsuagoa da. Lehen ere aipatu dugu, ez da makala izan onaino iristea alegia hau guztia antolatu eta dagoeneko gertatzen ari den moduan hau errealitate bihurtzea, hortan kulpa handia izan du eta eskerrak berrizko beraz Imanol Zubeltzuri, eskerrik asko Imanol. Zuei, eta badakit oraindik ere gaur lan potoloak dauzkazula, beraz mila esker. Eskerrik asko. Eta segi hortan, Imanol Zubeltzu, Eliker zentruko arduraduna gaur, Elikerrek eta besteak beste aipatu ditugu, Jaurlaritzak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Azik eta Tolomendik, Tolosako udalarekin batera elkarraldean, antolatutako, babestutako esneki Euskal Herriko gazta eta esneki txapelketa. Bai, egia da, azken batean gaur hemen protagonismo berezia txapelketak hartuko duela, baina txapelketa bat izatetik haratago edo joan nahi genuke, egin nahiko genuke hortik aurrerako bidea ere, eta gaurkoa izango da, ari da izaten dagoeneko Tolosan, esnezaleen, esnekizaleen, gaztazaleen, bilgune eta topagune. Hemen, Beotibar pilotaleku barruan, ia ordu bete da epaimaia lanean hasi dela, alde batean, estenatokiaren alde batean, ikusten zabiltzate moduan, 40 epaimaikideak ari direlako oraindik ere dastatu eta estenatokiaren beste alde honetan berriz aipatu bezala, gazta dastaketak eta tailerrak ari dira antolatzen aurrera eramaten esneki zentruko lagunak. Gutxi asko errepaso txiki bat egite aldera gogoratu, eguerdiko 12ak eta laurden 12:30 aldera emaitzak eskuartean beharko genituzkela, eta eguerdiko ordu batetatik aurrera jakingo dugu nortzuk diren gaur horrenbeste kategoriatan izan ere entzun duzu Imanolek esandakoa 15 sari. Sari desberdin banatuko dira gaur hemen Tolosan, eta hoien guztien berri izango duzu eguerdiko ordu batetan hasiko den sari banaketan. Gainera, gogoratu, kategoria asko bai, baina badagoela bat bereziki azpimarratu edo nabarmendu nahiko genukena, hemen aldamenean txapel bat ere bai baitaukat, eta txapeldunari jarriko diogu noski, bere izango da beraz Euskal Herriko gaztarik onena bezala gaurtik aurrera izendatua izango dena. Hori guztia aipatu bezala gaur eguerdian, giro paregabearekin, Tolosan lehendabizikoz aurrera eramaten gauzatzen ari garen, esneki goxo hontan.
Beotibar barruan hemen 5 maitan antolatuta daukagun epaimaia 40 lagunez 40 epaimaikidez osatutakoa da, norbera etorri da bere etxetik, alegia perfil oso desberdineko jendea osatzen du gaur hemen 40 laguneko epaimai honek, eta horien artean noski sukaldariak, ekoizleak, gaztagileak, gaztazaleak etenak, baina tartean antropologoak ere. Josu Ozaita eguardion, badauzkagu. Kaixo eguardion. Antropologoa edo eta gaztazalea edo, esango dugu. Bai, gero ere bai, berazte egin genuen gazta kulturai buruzko lan bat, eta orduan, bueno, sartu duenean mundu hortan bai. Eta beraz, ze kultura daukagu ez beraztegi bakarrik, oro har hemen inguruan esango dugu Tolosaldean, Euskal Herrian gaztaren bueltan? Nik uste ardilatxan gazta dela nagusi, baina gazta mundu bai aukera handi daude eta gondiken rekorrido bat daukela egiteko, eta ona da. Zer rekorrido egin beharko genuke? Gazta mota desberdinak, ez pixkat, dauke egin da nik uste zapore batea dastamena, baina gondiken hor zabalpen, abaniko zabala dago, ez? Gaur nahiko lan badauka zuen dastamenak, ze gazta klase, gazta bakarrik ez, esneki klase asko ari zarete probatzen, zuen mailan momentu hontan ze lanetan harrapatu zaituztegu, Josu? Aurrena dastatu diteu jogurrak eta guain gazta freskoak ingabiltza. Eta nola desberdintzen da bat aurrekotik edo ondorengotik, desberdin du, nola bereizi daitezke matizak, ze parametroren arabera ari zarete epaitzen gaur esateaterako oraintxe aurrean dauzkazuen gazta freskoiek? Hasiera baten itxura edo kolorea, gero usaia, barruko testurare bait, eta gero agon sortzen testura bait, eta gero dastamena. Bukatzeko. Eta zen olako, ez dakit, sensazio, sentimendu ari zaizkizu zuri ahoan, eta oro har zure dastamen eta usaimenetan eta eragiten? Bai, esan, gaztak ez daudela bi gazta berdin, ez? Bakoitza gazta bat mundua da, ez? Eta hor ikustea gazta bakoitza bakarra dela. Oraindik ere badaukazu lan pixkat, eta esan bezala, ordu bete falta da saribanak eta hasteko, beraz, animota segi hortan, Josu. Venga, jo.
oraintxe guerdiko 12ak puntu-puntuan aurrera goaz esnekirekin. Eta oraindik ere esneki zer den ez dakienarentzat edo bere buruari esneki zer izan hoteliteken galdezka ari denarentzat esan, gauza asko direla. Gaur lehendabiziko Tolosan, hemen Beotibar frontoiaren barrukaldean, baita kanpokaldean ere, Tolosako San Francisco pasealekuan, artxibo parean ere, Larretako lagunak ditugulako. Zuzenean gainera, gazta freskoa egiten ari diraiek, txaltxiki batzuk eta ere ekarri dituzte, aurrak eta etxeko txikienak ere esnekiaren mundura gerturatzeko, eta Trianguloa plazan, hankarpapean, magine bat postu daukazue jarrita gazta mota desberdinak, ez gazta bakarrik, noski esneki mota desberdinak ikusi ezagutu, dastatu nola ez, eta erosi izateko. Hori hemen eta ezaztu gaur ferialekuan honen baitan, honen arira, Euskal Herriko frisoi txapelketa ere momentuotan jokatzen ari dela. Orduan, esneki txapelketa bada, 15 kategoriatan banatuta sariak emango dituen, banatuko dituen txapelketa bada, horren ardura nolabait epaimaikideek hartu dute, 40 lagun oraintxe jotasu lan bete-betean, Beotibar pilotaleku barruan, baina esneki ez da txapelketa bat bakarrik. Gogoratu honek, esnezaleen, gaztazaleen, oroar badakizu ezeri buruz ari garen, esnetik eratorritako hainbat produkturen topaleku izan nahi duela gaur Tolosako plazak. Aipatu baitigu batek baino gehiagok uste dugula kaso edo iruditzen zaigula behar bada, hemen gazta klase bat edo egiten dela bereziki eta nabarmenen, baina aniztasuna ikaragarria da ikusten ari zarete moduan, izan ere gaur hemen 100 gazta etorri dira lehiaketara, 100 gaztak eman dute izena, 100 esneki ditugu lehian momentu honetan, eta hoien artean topatuko ditugu jogurrak, gazta freskoak, gazta laktikoak, gazta kremak, gazta edo pasta bigunak, behi gazta onduak, ardi gazta onduak, hauntz gazta onduak eta baita gazta urdina ere. Eta lehen Imanolek esaten zigun bezala, ez pensa hauek atzerretik datozenik edo kanpoan ekoitzitako produktua direnik. Ez hauek guztiak hemen bertan etxean Euskal Herrian alegia, asko Tolosaldetik ere etorritakoak dira, baina bertako produktua da. Eta Imanolek Eliker Zentrutik dei hori ere egiten zigun, ez da? Gure dastamena zabaldu, eta beste esneki klase batzuei ere, beste gazta batzuei ere egin behar zaiela lekua, baita gure mahaian ere. Hemendik ordu bete inguru, ezaztu izango dugula emaitzen berri, hasiko dugu sari banaketa. Sari banaketa gainera potoloa izango da, erakundek eta babestutak gaur jende garrantzitsu asko izango baita hemen holtza gainean. Sariak ematen, baina batez ere sariak jasotzen nortzuk izango ditugun ezagutzeko desiatzen gaude. Hau guztia ezaztu Tolosako plazan bertan bai, alegia Beotibar pilotaleku barruan, kanpokaldean, trianguloan eta ferialekuan ari dela gertatzen, baina dena streaming bidez ikusentzunezkoz esneki.eliker.eus webgunean jarrai dezakezuela zuzenean. Ondo bidean, ordu laurden bat, ordu erdi bat, gehiago beharko du oraindik ere epaimaikideak bere lana bukatzeko, emaitza guztiak ero ondo zenbatu, eta aipatutakoa ordu bete barru izango baituzue sari banaketarekin hemen Beotibar pilotalekuko holtza nagusian esnekiren lehendabiziko edizio hontan.
Beotibar aldera arrimatzen gerturatzen ari zareten hoi, sarrera hortan lotxati xamar bezala zaudeten hoi, ongi etorri, Eta gogoratu, gaur Beotibarren sartzea. Librea dela, are gehiago, denok ondo konbidatuta zaudetela esneki, aurrez aurre ikusi eta probatzera. Naiz eta hemen gaur lanean epaimaikideak dauzkagun, probatzen, dastatzen, begiratzen, galdetzen, ikasten. Jende asko dabilelako eta hori ere bai baita esneki honen helburua, beraz, pasalasai Beotibar barrukaldera. Hemen zuen parean 5 maitan antolatuta epaimaikideak ari zarete ikusten, ez daukate gaurkoan lan makala aipatu bezala. Hainbat kategoria saritu behar ditugulako gaur hemen. Hoien artean gaztak, orotariko gaztak, klase esango nukeia guztietako gaztak, kremak, laktikoak, eta jogurrak ere ari dira epaitzen. Oraintxe, edo laizter behintzat haien lana bukatu, eta ondoen puntuaturik edo sailkaturik geratu diren 8 gazten artean, erabakiko da gaur, hemen, Tolosan, Beotibarren, ospatzen ari garen lehendabiziko esneki jardunaldi hontan nor izango den, adi, Euskal Herriko gaztarik onena. Hori erabaki nahi da, hori erabakiko da. Eta hortan jarriko ditu momentu hontan 40 lagunez osatutako epaimai hontatik 10 lagun. Azken erabaki potolo hori hartzeko ardura izango duten 10 lagun. Esnekien fantasia ere deidakioke gaur hemen Tolosako erdigunean bizitzen ari garen honi, aipatu bezala, Beotibar inguruan zabiltzatenok eta gogoratu barrura sartzera konbidatuta zaudetela, jakiteko ezagutzeko batetik noski zer den esneki, aurten gaur lehendabiziko Tolosan, eta izaten ari den harrera, eta esan egingo dugu, arrakasta ikusita, ez da ziurrenik azkena izango, dagoeneko dastaketan edota tailerretan parte hartzeko aukerarik ez dago, tiketak aukeran jarri eta berehala agortu zirelako, hortan ari dira tiket hori eskuratu zuten lagunak, ordu erdiro eta 20 laguneko taldetan antolatuta, eta hori ere bada esneki, txapelketa bat izatez aratago edo, esneki zalen topaleku eta ikasbide ere ari delako izaten. Giro bikainarekin gaur Tolosan, eta lehiara aurkeztutako 100 esneki desberdinekin gainera, beraz, badago zer probatua, non begiratua, zer usaindua, zer ukitua ere, zemen izan kontutan lehiaketarako batez ere, probatzea bakarrik ez, dastatzea bakarrik ez, alegia, itxurari ere erreparatzen zaio, testurari, usainari, zer eskatzen zaio produktu bati, hori guztia ari dira baloratzen momentu honetan, epaimaian eserita dauzkagun 40 lagunak. Eguerdiko 12 eta 10 oraintxe, ez zaie asko falta, ez altzaie asko faltako izan ere. Laizter, hasiko gara zenbaketekin, datu guztiak bildu, epaimaikide bakoitzak jarritako puntuazio denak batu, eta gero eta gutxiago falta da, eta jakiteko desiatzen noski batez ere ekoizleak, baina baita publiko ere, nortzuk izango diren gaur hemen, sarituko ditugun esnekiak eta norri izango den txapeldunetan txapelduna, gaur esnekiko tronuan esiriko den edota txapelaren azpian jarriko dugun irabazlea, txapelduna.
Izan ere zenbat gustatzen zaigun herri hontan, gure herrian gure burua ondo zaintzea, eta gure burua ondo zaindu nola, ondo jatetik hasita. Beste lehen aipatu digulako ikerkarrera mendi lasterkariak ere nola, bai, kirolari, goi mailako eliteko kirolari baten dietan ere baden esnekia zati importante bat, eta ez elikadura bakarrik, ikerrek esan digu lasterketetan eta ere, inoiz eraman izan dituela gaztapuskak, patrikan, gatzez ondo orniturik, gero korrika egiterako garaian ezer falta ez dakion. Horregatik ere, ari gara gaur espazio hau sortzen, esneki Tolosan lehendabizikoz, ondo jatea, asko gustatzen baitzaigu eta gaur hemen, ondo ez osondo jateko aukera dago, besteak beste, eta hor kanpotik hurbiltzen ari zaretenok behar bada hemen, Beotibar pilotaleku barruan dastetzeko aukera askorik ez, baina zer dastatzen ari diren ikusteko aukera bai, badaukazue. Epaimaiaren maietatik pasatako eraz baloratutako gazta guztiak, gero hemen mostradore moduko batean, erakustoki moduko batean, erakusten ere ari garelako, eta bertan ikus daitekelako argi eta garbi, nabarmen batean, zenbaterainoko ari den izaten, esnekien aniztasuna, bai, egia da, batez ere gaztak dira protagonista, baina ez dira bakarrak. Eta gaztak ere, bai, baina ez nola nahikoak eta ez gainera orain arte behar bada eta bereziki hemen inguruotan ere saritu ditugunak bezalakoak bakarrik. Gaur hemen sariak gainera irabaziko dituztelako, jogurrek, gazta fresko eta gaztanberek, gazta laktikoek, ari gara ikasten ere pixkana, aniztasuna zenbaterainokoa izan liteken esnekien mundu hontan. Gazta kremak ere sarituko ditugu, lehiaketan izango dira pasta bigunak ere, eta pentsa, desberdindu egiten dira adituok ezkaren ontzat dendenak zaku berean sartzeko modukoak badirudite ere, baina desberdindu edo bereizi egiten dira gazta laktikoak edo kremak edota pasta bigunak. Naiz eta guztiak izan esnetik eratorriak, gaur hemen lehian teknikoki desberdinak diren esneki esango nuke ia denak izango baititugu. Lehia hori bukatu laizter amaituko da, eta lehia honen emaitzen berri eguerdiko ordu batetik aurrera izango dugu hemen Beotibar pilotalekuan, beraz ezaztu, eta batez ere hori azpimarratu nahiko genuke, denok zaudetela gonbidatuta eta guztiok izango zaretela ongi etorriak. Minutu oso gutxi barru. Beste posturekin edota ferialekuan honeotan egiten ari diren frisoi txapeltarekin ere ari dena kontuzten, nola nahi. Giro paregabe hori izkoa. Epaimaia ere nola aldatu den, ez epaimaia bera baizik eta haien jarrera esango dugu, jokabidea hasi direnetik apur bat zurrun daukaten ardura, ez baita makala noski. Orain artera arte, 5 maitan banatuta 8 eserita 40 laguneko epaimaia lanean, eta egia da, lehen gerturatu naiz beste alde honetara ere, eta esneki zentroko lankidek, kolegek ere ez daukaten lan makala, gazta guztiak batetik, ondo kontrolatuta izan denek baitaukate zenbaki bat, noski izena estalita, baina zenbaki bat epaimaiaren gana iristeko, eta esneki bakoitza, kasu honetan bereziki gazta bakoitza hartu, ebaki, zatitu, puskak egin, txukun jarri bandejetan, eta hori gero epaimaira eramaten esandakoa esneki zentroko lagunak,
jota zu lanean. Eta une batetik bestera gogoratu, sari banaketariekin eta Eusko Jaurlaritzako presentzia, Gipuzkoako Foru Aldundiarena ere bai, izan gabe doa baita Tolosako udalarena ere, edota Eliker zentrokoen laguntza ere izango dugula guzti hau aurrera eraman ahal izateko. Eta ez dugu esango, edo ezkara ausartuko esaten hau, esperimentu bat denik, baina egia da ezer lehendabizikoz egiten den aldiro, gertatzen dela esperimentu bat, eta gaurkoa izue, momentuz oso txukun, ari zaigu bateratzen, Lehenengo aldia da gaur Esneki izeneko honek Tolosako Beotibar pilotaleku hartu duena, baina ez alda azkena izango, ez da azkena izango. Eta beak esango digu zein da irabazi. Hoy no la partida, que ahora el juego tiene unas palabras, pero después sigue en la gran final en orillas y curso. Realmente tenemos las mejores clasificadas de cada sección. Y yo antes de marcar pediría un fuertísimo aplauso para los criadores, propietarios y preparadores y manejadores. Si bien tenemos 8 terneras y novillas realmente que guardan muy bien el patrón que buscamos en los concursos, estilo, carácter lechero, desarrollo y buenas patas, eso es lo que primamos en terneras y novillas. Realmente las 8, con esa combinación de estructura lechera, estructura vacuidad, buenos lomos, buenas patas, y lo que sí marcaré, lo que será la gran campeona y la gran campeona reserva. Pido un fuerte aplauso nuevamente para los manejadores de esta sección. Eta orain, pixka bat, bihotzeko txaloak eskatu izutze banek atxaloak jortzea joan gaitezen, arkatu arte, mesedez, berrindu agoen.
gaur etxera bazkalduta, Maia. Bai. Honegin, Eskerrik asko. Nola deskribea zenezake justu momentu hontan probatzen darsatzen ari zaren gazta? A ber, saiak eragingo dugu. Da behi gazta bat, ondua, eta 3 dazkau hemen, eta, bueno, egia esan, batek hartzei zuenean ez da erresa konparatzea, baina 3 batea ikusita ezberdintasun asko ikusteia. Eta, bueno, ikusten da, nola denbora nagoan eukita gero, bateko bestek, sentsazio ezberdinak dazkagu, aurkitza dituzula. Karo, zuek ari zarete zuenetik baloratzen, zuen iritzi pertsonaletik ari zarete notak eta jartzen. Bat beste baino gehiago gustatuko zaizulako eta hori izango delako azken batean, zuk gero paperean islatuko duzuna, ezta? Bai, hori da, baina betire saiatzegea aldeun justuena izaten ez, objektiboa izaten, eta gero epaian dakau ere galdetzeko ere bai, alde batetiko estetikan zein dian aspektu hobiak ere, eta dudaik eukiezkeo. Ari zarete ados jartzen zuen artean edo bakoitza ari da hemen bere zenbakiak eta botatzen? Ez, zenbakia bakoitza beria, ez dugu behiratzen bestian papera. Bakarrik duda txikiren bat izan ezkeo, hauek, zulo hauek nola da irizpide batzuk jarraitu behar ditugu eta horretan baliatzea. Zu gazta zalea zara, Maia? Ni oso gazta zalea. Eta horrela, ez dakit bazkal ondo batean edo bazkal aurretik ere jan litekelako, bat eskatu beharko bazen horrela zuri asko gustatzen zaizulako, ze gaztaren alde egingo zenuke? Nei asko gustatzen zaizkit gazta urdinak, bai. Eta onduak ere bai. Gaur jakingo dugu norden Euskal Herriko gaztarik onena, akaso zuek oraintxe, ez dakit, probatzen ari zaretena, beraz ez daukazu ardura makala, eskerrik asko eta segi hortan. Bai, eskerrik asko. Aipatu bezala, epaimahaiak bere lanak laster bukatu eta ordu erdi barru emango diogu hasiera, sari banaketari ordu erdi barru beraz, eta ordurako gutxienez jakin beharra daukagu nor izango den kategoria bakoitzean irabazlea 15 kategoria guztira. Eta hoien artean bat nabarmen Euskal Herriko gaztarik onena zein den ari garelako, ari direlako erabakitzen eta horren berri, aipatu bezala eguerdiko ordu batean hasiko dugun saribanak eta hortan emango dizugu beraz, zalantzarik, dudarik izan ezkero, zer ikusia badago hemen, zer galdeturik izango bazenu ere, pasa lasai, gerturatu, zatozte hurbildu, sartu beldurri gabe. Beotibar frontoira, Beotibar pelotalekura, ze besteak beste epai maila lanean ikusteaz gain, epai maietatik pasatako esneki guztiak gaztadenak hemen pare-parean jarri eta halako mostra hori edo erakustoki moduko batean, behintzat, oraindik ere, erabakien berri eman aurretik, behintzat ikusteko aukera izango duzulako. Esneki, gaur Tolosan lehen da bizikoz, esneki, esnezaleen, esnekizaleen, gaztazaleen topaleku gaur Tolosa, gaur gaztaren hiriburu ere izan kintezkelako, ari garelako izaten, eta hau lehen da bizikoz egin baldima da, noski jende askoren ekimenez lanez eta laguntzaz izan da, baina ezinbestekoa da, beharrezkoa da publikoaren erantzuna ere, eta ari zarete erantzuten, eskerrik asko zuei ere, dagokizuen parteagatik. Trianguloa plazan, hainbat salmenta postu, pasa bertatik, merezi du eta gainera egia da gazta bat desberdin jaten dela edo desberdin probatzen dela besterik gabe dendan joan eta erosita edo ekoizlearekin berarekin aurrez aurre egoteko aukera izan eta haren azalpenak eta esplikazioak eta nondik norakoak ezagututa horretarako aukera ere bai gaur esnekin aipatu bezala trianguloan dauzkagun postu bietan. Larreta baserriko lagunak ere ari dira, momentuan bertan, eta zuzenean, zuen aurrean, artxibo parean hortxe gazta freskua egiten, txeko txikien entzat eta gainera badauzkate hainbat erakargarri esango dugu, txaltxiki batzuk eta ekarri dituztelako, haiek ikustera ere pasa zaitezte beraz, esan bezala, artxibo paretik, eta gainerakoan animaliak, frisoiak, lehian haiek ere, ferialekuan, gaur hori guztiari baita gertatzen eta hemendik aurrera gertatuko den guztia ere esnekin ari gara oraintxe ferialekuko irudiak ere streaming bidez jasotzen ze ezaztu hau guzti hau ikusentzunezko formatuan ere zuzenean ari garela eskaintzen
bai hemen Beotibar pilotaleku barruan jarritako pantaila batean, baita trianguluan ere, eta non nahidik ere ikusi dezake gaur esnekin pasatzen ari dena, esneki.eliker.eus elbidean sartu eta bertako streamingari erreparatuta. Oraintxe Beotibar pare hontatik pasatzen ari zareten hoi gogoratu, edo gogorarazi behintzat, jakinarazi, zer den esneki zalen, gazta zalen topaleku, txapelketa ere bai, gaur hemen Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketa ari garelako jokatzen. Eszenatoki gainean inorrez oraindik, baina sari guztiak bertan presente eta laizter sari hoietako bakoitzak izango du bere jabea. Jabe bakoitzak bere saria alegia. Leian gazta mota asko, esneki mota ia guztiak esango dugu eta denak bi sailkapenetan edo sartu nahi izan dituzte. Batetik kontutan izango dira esne propioz, alegia norbere baserrian ekoitzitako esnez eraldatutako produktuak, esnekiak alegia, eta bestalde berdin baloratuko dira beste kategoria batean, kasu hontan, hirugarren bati esnea erosi eta erositako esne horrekin eraldatutako produktuak, esnekiak, guztiak Beotibar pilotaleku barru hontan laizter sarituko ditugunak. Hementxeari zaie bere maikidei azalpenak eman, baina nik aldera txiki bat egin nahiko nioke Mikel Zeberio jaunari, Mikel Zeberio adituari, eguardion. Eguardion. Ari bai naiz ikusten plater askotan azalak. Azala jan liteke, Mikel? Bai, hauna bai. Bai, bueno, ohitura behar da ere, baina gainera ezin dugu jan dena, zerbait utzi behar dago, bestela ez diau bukauko. Ez behar badak gaur zuen kasuan, gaur asko ari zare delako probazen, gazta asko ari direlako zuen aurretik pasatzen, baina oroar ni adibidez oso azal zalea naizelako eta beti, edo etxean behintzat, ala esan digutelako, azalik ez dela jan behar, ezin dela jan azala. Bueno, azala ikertu behar da, ez da, gazta bakotxari begiratu, ikusi nolakoa den, nun egon den, gazta hauek ez daukate inungo arazori, penizilion album daramatenak edo bestea, baina gure gaztak, gaur egun askoz ere gaztandegia dude oso garbi. Baina lehen, bueno, gaztak euskalo nun neoten ziren batzuk, eta, claro, nik beti gure etxean kendu egiten genion, edo bestela
pasatu ezala pixka, baina ni pentsatzeet gaur egun ez dagoela arazorik, baina bakotxak inberdik bera pentsatzen duna. Ez zuk asko dakizunez eta aprobetxatu egingo dut galdezka segitzeko, hemen gaur imaginatzen dut, behintzat lehiara datozen gaztetan ez, baina guk adibidez, baserrian, gure amona denaren baserrian, jan izan dugu gazta arrarekin. Eta horre entzun ditut mila mito eta beste horren beste leyenda. Arra daukan gazta ulertzen dut ezin dela salmentara atera, baina arrak ere bizkorrak omen eta omen dakitela ze gaztatara joan. Oaindi badago jentea mantentzen duna jan leikela, baina da zikinkeri bat. Hoiek dira arrautzak, euli jartzen duen arrautza, hoi azitzen da, gazta jaten du, borobiltzen da, eta, bueno, estatuan badaude une atzuk nahiko fama daukan hori, baina hori galasotuta dago gaina saltzea, zikinkeri bat. Orduan azala garbia balima da jan, arra daukan gaztarik aldela ez? Ez, hoi, inoiz ere ez, gaina, nik ez da ginola jaten duen, nazka emateo. Ikustean, xixarea goiti bera, bueno, xixarea jaten dira, beste mundu batzutan, baina... Eskerrik asko Mikel da segi lanean. Zuei, aio. Gaur hemen 40 lagunek, 40 izen-abizenek, 40 tastamenek osatu dutelako epaimaia eta denbora ere aurrera doa. 23 minutu eguerdiko ordu bata izateko, eguerdiko ordu batean ondo bidean hasiko dugu sari banaketa, eta orduan jakingo dugu nortzuk ditugun, banatuko ditugun 15 sari hoien irabazleak, eta batez ere eta bereziki nor den Euskal Herriko gazta guztien artean txapelduna. Gaur irabazle asko, baina bereziki bat nabarmenduko dugulako, eta hori izango da, noski txapela jantziko duena, Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketako irabazlea txapelduna izango dena, txapeldunetan txapeldunena deituko diogu. Eta hori, aipatu bezala, une batetik bestera egingo dugu ekitera goaz, Beotibar pilotalekuan, beraz, hemenik aparte zabiltzaten hoi, deia, ez oraindik azken deia, baina bai abisua zatozte, gerturatu, badago oraindik ere lekua libre, hartu zuen tokia, eta ikusi aurrez aurre begiratu, galdetu, nahi balima duzue, dastatu eta jakin norri izango den, nortzuk izango ditugun, lehendabizikoz gaur Tolosan egiten ari garen, esneki txapelketako irabazleak.
Zuzenean eta streaming bidez ari gara jasotzen hemen Beotibarren daukagun pantalla hontan ere ferialekuko irudiak. Han frisoi txapelketa ari dira egiten justu momentu hontan eta txapelketa horrek emango duenaren berri eguerdiko ordubietan jakingo dugu. Hemengo esneki txapelketa bukatu eta segidan emango baitituzte sariak. Ferialekuan egiten ari diren frisoi txapelketan. Esan gabe doa gaur gainera, eguraldia ere lagundu gula, giro ederra kalean ibiltzeko, eta ferialekua ere lehioz inguraturiko tokia izan da. Eguzkitan, momentu hontan, eta irudi benetan ederrak, ja, bertan parte hartzen ari diren abereak ere ezbaitira makalak, oraintxe zuzenean handik iristen ari zaizkigunak, gogoratu, dena bi pantailatan ari gara zuzenean jarraitzen, bat hemen Beotibar pilota lekuan daukagu jarrita, beste aldiz Trianguloa plazan, eta gero eta itxura hobea hartzen ari den, lortzen ari den Beotibar pilota leku hau ere, laizterri izango dugu, esneki txapelketa honen esentziaren parte, ze oraindik ere ez dituzte lana bukatu epaimaikideek, ez dakit eguerdik ordu batean puntu-puntuan hasteko moduan izango ote garen, seguruenik ez, baina ordurako bada ez bada ere zatozte arrimatu, gerturatu, etorri Beotibarrera, gaur jakingo baitugu lehen da bizikoz ospatzen ari garen edo egiten ari garen esneki Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketa ontako irabazleak sarituak nortzuk izango ditugun. Egingo dizuet errepaso askar bat, oraindik ere nire inguruan jendea lanean jota zu ari baita, ze kategoriatan ari diren lehiatzen gaur hemen aurkeztutako 100 esnekiak guzti-guztira eta justu, zenbaki borobila geratu baitzaigu, 100 esneki, ez guztiak gaztak, 100 esneki ariko baitira, kategoria otan, jogurrak, gazta fresko eta gaztan berak, gazta laktikoak, gazta kremak, pasta bigunak, behi gazta onduak, ardi gazta onduak, auntz gazta onduak, eta gazta urdinak. Horiek izango dira gaur hemen lehiaketan aurkeztu direnak, lehian ari direnak, sarituak izango direnak, eta ezaztu bereizketa bat ere egin nahi izan dutela esneki zentrukoek, elikerrekoek, desberdin baloratuko baitira kategoria diferentetan alegia, nork bere esne propioa bere baserrian ekoitzi, eta bere esne propio hori eraldatuta lortutako esnekiak, edota, eta hauek ere lehian izango dira, 3. bati, beste bati, esnea erosi, eta erositako esne horrekin egindako produktuak, erdietxitako esnekiak, guzti horiek ari dira pasatzen, oraindik ere lanean jarraitzen duen epaimaiaren paretik, 40 lagunek, 40 gizon emakumek osadutako epaimaia, eta poliki pixkana ari gara,
iritsi nahi genuen puntura ere iristen, hauek daukaten lana ez baita makala, gaur jarritako erronka horregatik, eta 100 esneki ari baitira gaur hemen leian, ez ditu bakoitzak 100ak probatu beharko, erotuko genituzke eta 5 maitan antolatuta, 8 lagun mai bakoitzean eserita, eta bakoitzak azpik kategoria batzuk bakarrik dastatu eta beraz epaituta, erabakiko dugu, laster, oraintxe ez dakigu esaten zehazki noiz, paperean jartzen du ordu batean, ez gara iritsiko, lan asko baita oraindik ere aurretik egiteko, baina laister, jakingo da nor den kategoria bakoitzean txapeldun eta entzun ondo, txapelduna ere bai Euskal Herriko gaztarik onena ere zein den erabakitzera goazelako.
Ari da poliki itxura hartzen Beotibar pilotaleku hau. Lehen goizian ere epatu dizuet, hau lehenago ere izana dela Gaztaren tenplu esango diot, bai, Gaztaren topaleku. Jarraian 19 urtez, 1987an hasi eta 2005 bitarte, Lizardi Kultura Elkarteak urtero antolatu baitu hemen, Beotibarren bertan. Bere gazta lehiaketa, badira urte batzuk esan bezala 2005 geroztik hori ja egiten ez dela, eta gaur berriz ere, Gaztaren bueltan edo esango dugu, baina aurrera pauso txiki bat emanda edo koska bat gora eginda dator. Esneki bere lehendabiziko edizio hontan, ze orduan esate baterako, Lizardik antolaturiko gazta lehiaketa haietan, nork bere esnea ekoitzi eta horrela lortutako gaztak hartzaien gaztak bakarrik izaten zituzten kontutan edota leian gazta onduak izaten ziren denak, eta gaur hemen bestelako katalogo bat daukagu, 15 sari emango ditugu, 15 kategoriatan lehiatuko dira ona gaur aurkeztutako 100 esnekiak, eta eman ari gara zifra hori, baina benetan aipagarria iruditzen zait, 100 esneki, ez dendena gaztak, baina 100 esneki ari direla gaur hemen lehian. Batzuk jogurrak dira, beste batzuk gazta freskoak, gazta laktikoak, gazta urdinak ere baditugu, guztiak Euskal Herritik etorriak, Gazta onduak noski, behi gaztak, ardi gaztak, hauntz gaztak, gazta kremak, gauza beresi asko, ari dira epaitzen, ari dira izaten kontutan, noski bakoitza bere parametroen arabera neurtuta, epaimaia osatzen ari diren 40 lagunak oraintxe eguerdiko ordu batera bidean, esan dugu, hau espero ziteken bezala apur bat luzatzen ari zaigu, epaimaiari probatzekoa zer dastatua ematen dabiltzan lankideak ere goiz osoan geratu gabe gazta ebaki dabiltzalako, horregatik oraindik ere azken zenbakien zain edo behintzat eskuartean nahi genituzken datu hoien zain gonbita berriz ere mundu guztiari zatozte etorri hurbildu arrimatu sartu lotxari gabe. Beotibar frontoi barrura, ateak zabale ditugu. Ari gara gainera poliki, goizean helburu jarri dugun erakustoki edo mostradoreo hau ere betetzen ikus ditzazuen. Ze nolakoak, ze klasetakoak, ze eratakoak, ze forma, tamaina eta itxura desberdinetakoak diren, gaur hona aurkeztutako 100 esneki hoiek, bide batez ez aztu lehiaketaz gain, hau ez baita, lehiaketa bat bakarrik, eszenatokiaren albo batera epaimaikideak lanean ditugun bezala, beste aldean, esnekikoek eta ilikerrekoek antolatutako tailerrak ere ari garela izaten goiz osoan, ordu erdi 20 laguneko taldeak etorri, aurrez zaien sarrera eskuratu dutenak, eta dastatzeaz gain, gazta desberdinak ikusi, begiratu, ukitu, zaindu eta probatzeaz gain, ari dira pixka bat ikasten, bereizten, zeintzu diren nor berezitasunik nabarmenenak eta prozesua gainetik bada ere esneki bakoitza egitekoa eta zein den ere ari zaizkia azaltzen, esneki zentroko lagunak, eta horrekin bukatu bezala, hasiko gara edo emango diogu behintzat hasiera, sari banaketari oraintxe guardiko ordu bata, denbora pixka bat gehiago utziko diegu orainik ere lanean dabiltzanei, gaur hemen lana ere bai baitago eta majo egon gainera, eta segituan eskuartean nahi eta behar genituzken datu guztiak hartuta, badator, esnekiren lehendabiziko edizio ontako sari banaketa Beotibar pilotalekuan.
Esan da esan gabiltza moduan hau guztia streamingez jarraitzeko aukera ere badaukazue, streamingez ala behar duenak, aldela bintzat eta aukera daukanak, baita zuzenean ere, eta orain txarri zaizkigu Beoti Barbarrura, kanpoko irudiak ere iristen. San Francisco pasealekuko artxibo pare horretan jarrita, Larreta baserriko lagunak ari dirilako, hauek ere lanean, esan digutenez, goizian haiekin izan baikara, bitxandatan, gazta freskoa ari dira egiten. Beraz, inork ez dakit. Jakimina, kuriosidadea izango balu, gerturatu, arrimatu, etxeko txikienak erakartzeko ere ekarri baitituzte, abereak baserritik, txal txiki batzuk, txekor txiki batzuk ere jarri dituzte erakusgai, eta horren aitzakian jendea arrimatuta esandakoa, besteak beste, goiz bakar baten egiteko modukoa baiten produktua da, gazta freskoa eta hori egiten Larreta baserriko lagunak dendena esandakoa streamingez jarraitzeko aukera zuek, zuzenean esneki.eliker.eus webgunean.
noski normala den moduan, hemen begiratzera eta ere jende asko etorri da, ari da publiko arrimatzen, hori ere nahi dugu, behar dugu, ondoren sari banaketan batez ere sarituko ditugun ekoizlei eta babesa emateko, txalo jotzeko, hori Leicester izango da, ipatu bezala, kanpoan baldin mazabiltzate ezaztu, ez zaitez despistatu, Tolosako Beotibar pilotalekuan, oraindik ere tokia daukazuelako, beraz, arrimatu gerturatu Leicester abian martxan jarriko dugun sari banaketa honetara ere. Esneki, lehendabizikoz, gaur bere aurreneko edizioan, batez ere liker zentruaren eta pixka bate amuari edo tiraka, esango dugu, haiek jarri baizuten lehendabiziko azitxoa, Tolosako udalak erantzun eta hemen gara. Hemen gara, hemen dabil jende asko gainera, gaur egia da, larunbatak ere giro ederra oparitu digula eta kanpoan ibiltzeko ere badagoela. Triangulon nahi adina gazta eta oroar esneki postu, denok, esan bezala beraz bertara joatera gonbidatzen zaitu zegu, ze pasagara goizean, eta ekoizleak ere postuik jartzera animatu diren, etorri diren lagunak ere gogotsu ziren, jendearekin, publikoarekin, haien erostunekin eta zuzeneko tratu aurrez aurreko harreman hori izateko, hori nahi dute, beraz, badakizue, guri ere, orain Tolosar bezala erantzutea tokatzen zaigula. Frisoi txapelketa ferialekuan, gaur arreta puntu edo ekintza eremu asko baitauzkagu Tolosan, hori ondo bidean behintzat kalkulatzen da eguerdiko ordubia kaldera edo amaituko dela, jakingo dugu edo ezagutuko ditugu behintzat orduan, frisoi txapelketak emango dituen irabazleen izenak, eta oraindik ere hemen gurean, Beotibarren, esneki Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketa martxan abian epaimaikideak oraindik ere lanean, nor bere buruarekin eta baita maikideekin, aldamenekoekin ere, erantzunak emaitzak Leicester, espero dugu behintzat. Eta ea horrela borobiltzen dugun, ea nola borobiltzen dugun esnekiren lehendabiziko edizio hau.
gazta eta behin gaztare bai. behin gazta behintzat norbere esneki. Bada ez bada jakin arazpen txiki bat hemen inguruan zabiltzaten ontzat, Beotibar aldera gerturatu zareten ontzat, atzerapen txiki batekin goaz, txiki kenduko diogu igual, atzerapen pixka batekin goaz, ikusten duzuen moduan oraindik ere epaimaikideak gazta probatu ari dira, goizeko 11etan hasi dira, pentsa, ez gaztak bakarrik, esnekiak dastatzen, eta urreratu dezaket begira, jogurren kategoriarekin dagoeneko amaitu dutela, eta beraz, jogurren kategorian txapeldun eta azpitxapeldun nortzu diren, dagoeneko erabakita dagoela. Hori da, oraingoz erabakita dagoen gauza bakarra. Gainerako zenbaki guztiak eta oraindik biltzen pilatzen ari gara, eta datu horiek esku artean izan bezala, eman izango diogu hasiera, hemen Beotibar pilotalekuan esneki lehendabizikoz. Zer eta Tolosan ospatzen ari garen esneki festa edo esneki jaialdi erraldoi honen sari banaketari. Badakigu esan desan ari zaizkigulako, hor kalean ere, beharretan nahi genuen moduan, gora eta bera jende asko dabilela, trianguloko postuetara ere jende ikaragarri ari dela hurbiltzen, bertara joateko gonbita eduki gabe ere badakizue joan zaitezketela, beraz arrimatu merezi du eta trianguluan jarrita dauden postu horietatik pasatzeak. Beste atzerapen txiki batekin ari dira egiten ere frisoi txapelketa ferialekuan, haiek ordu bietarako bukatu behar zituzten lanak eta esan digutenez haiena ere apur bat atzeratzen ari da denboran. Eta bien bitartean, San Francisco pasealekuan, Larreta esnekietako lagunak gazta freskoa egin eta egin zuzenean. Beraz, Tolosara gerturatu eta bide batez, gazta freskoa aurrez aurre nola egiten den jakiteko kuriosidadea baldima daukazue, hortxe artxibo parean, txaka, dauzkazue Larretako lagunak. Hemen sari banaketa egin alizateko, noski, behar ditugu ekoizleak ere, sariak jasotzera etorriko direnak, haiek ere pixkana bada ere poliki, baina datozela Beotibar ingurura, izan ere, erakundetako ordezkariak eta agintariak eta dagoeneko hemen Beotibar pilotalekuan ditugu, sariak emateko prest. Ezaztu hau, zeren bueltan ari garen egiten, Eliker zentruak Tolosako udalarekin batera, Tolomen diren laguntzarekin batera, esneki zentroarekin batera, eta nola ez, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren ezinbesteko laguntzarekin, esneki festa, esneki jaialdia, esneki ari gara egiten. Bada txapelketa bat, baina bada ere topaleku bat. Beraz, zuek ere zaleak baldin bazarete, esneki gazta zaleak, esne zaleak baldin bazarete, toki egokira etorri zarete, laister jakingo dugu, nortzuk diren banatuko ditugun 15 sarien irabazleak, sariak hainbat kategoriatan bereizi nahi izan dituztelako, 15 banatuko ditugu, eta laister jakingo dugu bide batez, 15 horietan garrantzitsuena esango dugu, importantena, akaso, nabarmendu beharrekoena, bai, jakingo dugu norden txapeldunetan
txapelduna zein izango den Euskal Herriko gaztarik onena. Momentu batetik bestera, hala espero, hemen esnekin Beotibar pilotalekuan, zatozte.
Bueno, ikusten ari garenagatik, ni behintzat ikusten ari naizenagatik, epaimai kide batzuk dagoeneko hasi dira haien horriak eta entregatzen, haien iritziak, balorazioak ematen, guztiak dira batean kontatu, eta mai guztiek haien lanak bukautakoan, hasiko gara, Hasiko bai gara. Laister, berandu baino lehen, sari banaketarekin ere. Esnekiren aurreneko edizionek banatuko dituen 15 sari hoiek ematen. Gero jakingo dugu, enteratuko gara, ibiliko gara, kalean, galdezka zuei, ea zer moduz doan edo zer moduz joan den, ze iruditu zaizuen, esnekiren aurreneko atalau, asmoa, noski, esan gabe doak gehiago egitea baita, urtez urte hobetzen eta aurrera egiten jarraitzea, eta horretarako, erabat beharrezkoa publikoaren balorazioa, eta noski horretarako, baloratu izateko, probatu egin behar da, ikusi egin behar da, probatzen ez duenak, ez baitaki zer den hau. Esneki oraindik ere martxan, esneki kalean, gogoratu trianguluan, oraindik ere postuak, gazta dastatu, probatu eta erosteko moduan zabalik dituzuela, eta hemen barruan Beotibar pilotalekuan aipatutakoa epaimaikide batzuk ja lana bukatuta, beste batzuk bukatzear, horriak entregatzen ari dira azterketa bukatzen duenak, azterketa gustora entregatzen duen moduan, eta Laister izango gara, estenatoki gainera igo, deia berriz ere ekoizleei lehiara haien burua, burua baino esango dugu, haien esnekia, produktua, haien lorpena aurkeztu duten 100 ekoizleoi guztiei ere bertaratzeko abisua, sariak banatzen segituan hasiko baikara.
epaimai kideen beste mai bat ere altxada esango dugu, goizean eratu bezala deseratu da. Berriz ere epaimai kideon maia, nik jakin nahi dut Iker gaurkoa lasterketa luzea izan duzue. Ze impresiorekin zoazen edo zerk harritu zaituen 3 ordu ia gazta probatu aritu ondoren? Bueno, harritu, bereziki ez nago zertxok harritu, ez? Igual horren faltan nahi joa, ez? Lehen hori izan dut, zerbait berezia abertopatzen genuen, eta, bueno, bai, ondia, gazta oso onak bat zeuden. Baina, bueno, igual importantena da hor ikusten deun argazki hoi, ez? Da hone baria desberdin hoi. Guk ez diteu ardi gazta, urdinak, kuratuak eta probatzeik ez dugu izan, eta agian horre ongo zan, ez? Zerbait desberdina, baina, bueno, hor ikusten nahi gan argazki horrekin, nik uste merezi dula. Esan duzu, zu sorpresen bila zentozela besteak beste, egia da, epaimai kide bakoitzak ere ez dituela denak 100 esnekiak probatzeko aukerarik ez duela izan epaimai kide bakoitzak. Urrengo urtean berriz ere etorri beharko dugu, beresi goen batzuk platerera ekartzen dizkizuten. Bueno, urrengo urteare eiteko modu izaten dan, eta, bueno, nik uste honek bere bide bat egingo dula, eta gaztagilentzako ere, bueno, animatzeko ere motibo bat izango dela. Ze batetik egia da, ekoizleek erantzun dutela, eta nola gainera 100 esneki aurkeztu baita, eta gero esan gabe doa, batez ere kalean gora eta bera zema jende da bilen ikusita, herri gaztazalea garela, eta honelako ekimenak alegia behar ditugula. Edo ez datuzkigula gaizki behintzat. Ez, gaizki ez dut uste, eta bai, gazta gustatzen zaigula badakigu, agian saltzailentzako behiek nahi hain ez dugu jaten, baina, bueno, azkenen bide bada, bide oso luzea da, aurreneko pausotan dao, eta, bueno, honek izango du, etorkizuna. Iker Karrera, eskerrik asko eta segi hortan. Eskerrik asko zuei. Eta esan dakoa, mai ja gehientsuenak ez dakit, ja denak, oraindik ere guztiak ez, baina gehientsuenak haien tokitik altxata, oraindik ez daukagu datu ofizialik esango dugu eskuartean, baina laister, zenbaki guztiak eta norbere valorazio denak kontutan izan da, laister izango gara gaurko txapeldun guztien berri emateko moduan. Hau gertatzen ari da, hau gertatzera doa, beraz, arrimatu, gerturatu, laister baigara erantzun guztiekin, eta laister baigara noski batez ere irabazleekin, eta irabazleetan irabazleenarekin ere esnekiren aurreneko edizio hontan gazta txapeldunetan txapelduna zein den ere laister jakin behar dugulako. Eta behin lanak amaituta, batzuk presaka xamar, uste baino luzetxoago ari baitzaigu suertatzen valorazio prozesu hau, beste batzuk aldiz oraindik ere elkarrekin irizitrukak hortan esango dugu. Berriz ere eguerdion, Iker. Eguerdion. Ze hau zaporerekin zoazte Beoti Barretik? Egia esateko, 8 gazta urdin probatu ditu jarraian, así que paladarra gau pixia lo hartuta. Posible da 8 gazta urdin desberdin probatu eta hala ere objektiboa izatea? Bai, datu batzuk dialako objektiboak, bai, testura edo azalan itxura eta barruko itxura, eta gero, bai, barruko sentsazio hori bakoitzak bere eukiko du. Baina gutxorara erresamarra jarri dugute objektibo izateko. Maila ona beraz, gustora zoaz, pozik zoaz, zentzu hortan? Bai, oso ondo egon geha, ambiente oso nahi eukide du eta asko disfrutatu. Eta gero zuen lanerako ere, ezagit, idea berririk edo impresio berririk eskuratu duzu? Bueno, guri balio zaigu, beste Euskal Herrian egiten dian gazta desberdinak probatzeko. Azkenean ez dakagu denbora gazta guztik probatzeko, eta orduan guretzako bai aukera da, beste gaztak eta beste ekoizleak ezagutzeko. Honegin, bazkaldu eta txera lehen esan bezala, ondo segi beste bat arte. Eskerrik asko. Aur. Bueno, ibetutakoa, orain bai, guztiak altxazaizkigu, azken kuadroak betetzen, azken zemakiak osatzen, azken valorazioak, eta pentsatu nahi dut lana hasiera batetik ere errexa ezpaldima zen, ia 3 ordu eta gero, ze 11etan hasi dira, puntual, lehendabiziko esnekiak eta probatzen, ia 3 orduko valorazio deituko diogu prozesua eta gero, azkenetan gara, listo, epaimaikideek bukatu dituzte haien lanak, guztia kontatu eta
momentu batetik bestera, Beotibar pilotalekuan, Snekiren lehendabiziko ediziontako sari banaketa. Hau guztia noski esan gabe doa jende askoren esku hartzearekin, jende askoren batez ere laguntzarekin ari gara egiten. Eta besteak beste hemen izan ditugu goiz osoan Eliker zentruko Snekiko lagunak, gazta moztu eta moztu, gazta ebaki eta ebaki. Ze, klaro, galdera egitea erresa da, nola moztu behar da gazta bat? Horrek azalduko beto, Joseba, etorri. Joseba, etorri. Nola moztu behar da gazta bat, orokorrean galdetuta? Bueno, gaztaren formaren arabera, sana gazta zilindirkoak normalean erditik moztu, gero haren zabaleraren arabera kuina desberdinak atera, giratu, bi azalak kendu eta hortikan irukitxoak ateratzen dira, eta modu hortara gazta probatzera dijoanak aukera dauka gazta nolabait erditik kanporaino dijoan zatia probatzeko. Ze bestela kanpoko zatia edo barruko zatia bakarrik ematen badiozu gazta berdina da, baina normalean desberdintasun bat egon daiteke erditik, samurragoa edo pixkatezeagoa edo kanpora lehorragoa. Kao, alderdi tekniko asko dituelako gazta batek,
ertz guztietatik begiratuta, egia da, lehen da bizi jateragoa zena begietatik sartzen zaigula, eta beraz, moztea bakarrik ez gero hori platerean eta aurkezpenean eta ere garrantzitsua dela, ez da? Bai, noski bai, ez azkenen jaten dugun guztiare lehenengo begitatik sartze zaigu, orduan itxura polit bat jartzea, edo leheno Juanek ormaian jarri duen bezala, bere frutu lehorrak, frutak, olako gauzak asko jazten dute, ez da? Zerekin jantzi genezake bide batez, gaztagon bat? Fruta pixka batekin, sagar berdea normalen jartzen da ahoa garbitzeko edo beste gazta bat probatzeko, frutu lehorrak ondo etortzen dira, fruta, molako txokolatearekin ere jendeak nazten du gazta, bai. Gero hori ere, gazta guztiena mundu bat baita, segun eta ze klase eta ze eratakoa, batarekin edo bestearekin ezkonduko da hobeto. Zuek hemen gazta moztu eta moztu aritu zarete, badaukazue, enpatxurik? Bai, nik uste bizpaire egunetan ez detela gazta ikusi ere egin nahi izango, bai. Bizpaire egun besterik ez daitezela izan, Gehienez bi izango di azkenen, baina... Eskerrik asko Joseba eta segi hortan. Horregatik. Aipatutakoa, jende askoren lana baitago honen guztiaren atzean, eta espero nahi dugu behintzat lan horiek, ez dakitenak, baina gehienak behintzat ja ondo aurreratuta izan, eta ja bandera zuri ateratakoan edo behintzat hemen atzean jotasu segitzen duten lankideek baiezkoa emandakoan hasiko gara eguerdiko ordubietara bidean goazenean. 2 minutu falta dira. Esnekiko edo esneki, Euskal Herriko Gazta eta Esneki txapelketa honetako sari banaketarekin, une batetik bestera gatoz.
hau ezin dizuet nahiko nuke bezala azaldu, baina jakingo bazen hemen zeusai goxoa dagoen. Erakus toki hontan jarri ditugulako, lehiaketan aritu diren esneki guztiak, kasu honetan gaztak dira, eta gazta hauetakoren bat, nik ez daki zein, zuek ere ez, oraindik inork ez daki, baina laiztera jakingo dugu besteak beste norra izango den guztietan txapelduna. 15 kategoritan sari desberdina banatuko ditugu segidan, bakoitzari berea emango zaio, baina gogoratu ezaztu gaur hemen badaukagula emateko benetan aipagarria edo azpimarragarria den sari bat, sarietan, sariena, txapeldunetan, txapeldunenari emango zaiona. Euskal Herriko gazta onena zein den, hemen erabakiko da gaur, erabaki potoloenak esango nuke, edo behintzate ia gehienak hartu ditugu, orain zein da kontua, 15 kategoriatan sailkatuta dauden gazta irabazle guztien artean, orain epaimaiko 8 lagunek, 8 ez gaiziari naiz, epaimai hontan 10 lagun hariko dira, erabakiko dutela, bere kategorian onena izan den gazta hoien guztien artean, zein izango den, denetan txapelduna, bai? Beraz, egongo da, gaztagileren bat, ekoizleren bat, bisari eramango dituena hori seguru. Bere kategoriako irabaziko du, eta baita Euskal Herriko gazta onenaren saria ere. Ordezkari guztiak prest, hemen estenatokiaren atzean ordenagailuaia kea botatzen ere ari da, datu guztiak bertan sartu eta matematika lanetan, ea berandu baino lehen, sari banaketarekin hasi eta esneki deitu nahi izan dioten festa hau behar eta nahi genuken moduan borabiltzen dugun. Ezaztu bideo batez, oraindik ere, lehen irudiak ere ikusten ari ginelako, streaming bidez, zuzenean, ferialekuan, frisoi txapelketarekin ari direla, ura ere oraindik ez dela amaitu, hango txapeldunik eta ere oraindik ez dugula ezagutzen, haiek ordubietan zituzten berez haien lanak bukatzekoak, baina antza, ferialekuan ere atzerapen txikiren bat edo bada, beraz, aurrena, esneki Euskal Herriko gazta eta esnekien azoka edo txapelketa honetako irabazleak nortzu diren, eta gero ondoren ferialekuan frisoi txapelketak emango duenaren berri izateko moduan izango gaituzue. Hemendik aparte zabiltzateno gogoratu eta esan zabaldu horri inguruan, bada ez bada komeni denari, hau guzti hau streaming bidez ere ari garela ematen, goiz osoan, 10:00 hasita, esneki.eliker.eus webgunean, zuzenean eta iruditan hemen barruan, frontoian, Beoti Barren eta baita hemen kanpoan, kanpokaldean, kalean, San Francisco inguruan eta trianguluan, ferialekuan gertatzen ari den guztiaren zuzeneko ikusentzunezko kontakizuna eskaintzen ari gatzaizkizuela. Eta esperimentu honekin, esperimentu edo deituko diogu lehen esan bezala, hau aurreneko zari baikara burutzen, lehenago ere pilotaleku justu hontan egin izan dira gazta lehiaketak, baina kasu haietan gaztak bakarrik epaitzen ziren, gaur katalogo apur bat zabalduta dator esneki eta gazta era guztietakoak, freskoak, laktikoak, krematsuak, onduak, urdinak, dendenak hartuko dira kontutan, eta hoiez gain gogoratu jogurrak ere sarituko ditugula. Berandu baino lehen, sari banaketarekin.
cercanas, pero hoy ventaja la vaca que camina sobre unas patas posteriores más deseable que la vaca colocada en esta segunda posición, y a su vez el equilibrio de la rueda posterior también es un poquito más deseable que esta vaca que tenemos en segunda posición. Como mejor sistema más de la categoría, la vaca colocada en esta primera posición. Segunda por el sistema Mario, una inserción anterior más deseable, una mejor colocación de los pezones y una mejor textura de la misma de la vaca que tenemos colocada. Es una vaca que presenta un sistema Mario sobre todo la inserción posterior con más capacidad, más anchura y altura y mejor forma que la vaca colocada en esta cuarta posición. Cuarta sobre quinta, una vaca que presenta mejor agarre de su inserción anterior y a su vez una estructura lechera más deseable, una costilla más abierta que la vaca colocada en esta quinta posición. Y quinta sobre sexta, posiciones muy parejas, pero de ventaja a la capacidad y al poderío de la vaca del tercio anterior, la capacidad, el poderío del tercio anterior sobre la vaca colocada en esta última posición. Fuerte el aplauso para esta categoría. Horrekin eman dino amaiera, lagoen agosturteko behienetarari, eta guain ja, behien azkeniko atarari egiko dino, 5 urtetik gorako behiak izango dira. Bide bakarrik izango dira eta honetan. Decía que vamos a pasar por la última sección de vacas, antes de proceder a elegir la vaca, la gran campeona del concurso. La sección de vacas de más de 5 años de edad, en la que vamos a tener 2 vacas participantes.
puska bat. Bueno, ez da posible. Txapelduna magari, txapeldunuetatik magari. Alderatxo bat, dauzkau ja kategoria desente, sarituta, baina bat azizkigu beste lau kategoria. Orduan. Hasiko gea. Aste bali magea, Orain beldurra da. ETT-a. Urrengoa. Ez eukitzea guandik hauek. Orduan. Dena bat eukitzea hobe. 10 minutu gehiago itxo. Eta... Zenbaketak egin nahi. Bai, gehienak badau behia, baina kao, nik ez edo guztia, eta honi izten bali magea, eta ez paldi mado guaindikan ikabazleiz. ETT-ak bai emateitela zea gehiago, ez? Nire adoso. Vale. Azkarra idia, pein jauntazkio azkarra idia,
Sección número 3.
olako batean. Eskuartean dauzkagu irabazle iaia guztiak. Beraz, ja, Laister sari banaketarekin hasteko moduan izango gara. Horren aurretik bai, jarriko ditugu martxan azken epaimaia osatuko duten epaimaikideak, ze mai gainean dauzkate bakoitza bere kategorian gazta txapeldun suertatutako gazta guztiak, eta mai hortan eseriko direnen ardura izango da, gazta horien artean bat, onena aukeratu, eta txapeldunetan txapelduna norri izango den erabakitzea. Beraz, epaimaikide horiek ja martxan has daitezela, jarriko ditugu gazta txapeldun guztiak probatzen, eta txapeldunetan txapeldunena esan bezala zein den ebatzi beharko dute. Azken kategoriako zenbakiak kontatzen ari gara, gainerako irabazle guztiak txapeldun denak eta eskuartean dauzkagu, haien izenak behintzat. Beraz, segituan. Momentu batetik bestera, holtzara igo, eta sari banaketarekin hasiko gara.
orain bai. Datu guztiak esku artean ditugu, beraz asteragoaz. Barkatuko diguzue, orain arte denok zai eduki izana, baina lehendabiziko edizioa dau, aurreneko aldi, aurreneko okasioa, ikasteko gaude eta ontatik ere ikasiko dugu. Beraz, esneki Euskal Herriko gazta eta esnekien txapelketa hontan, eta hemen aurrean dauzkazue banatuko ditugun sari guztiak, norbere kategorian, orain izendatuko ditugu gaur ona haien produktuak, haien esnekiak aurkeztu dituzten, denen artean txapeldunak, eta hasiko gara jogurren kategoriarekin. Saria emateko beraz, Olatzpeon alkateari eskatuko nioke estenatokire igotzeko, hau saiatuko gara azkar egiten, bixi egingo dugu. Ados? Kategoria bakoitza, ia kategoria guztiak behintzat, bitain sailkatu dugu, azaldu dugu moduan, esne ekoizlea izan da, alegia, esne propioarekin sortutako jogur onena, eta erositako esnearekin jogurrik onena sarituko ditugu. Kasu honetan, kategoria honetan, 2 sari emango ditugu beraz. Orduan, sari ematen, Olatzpeon Tolosako alkatea, esne ekoizle izan da, jogurrik onena eta txalobero bat txikinena jogurrarentzat. Irabazla hemen, zatuzte hemen atzetik. Esne ekoizle izan da, haien esnearekin eginda alegia, jogurrik onena lortu dute txikinena. Etxekoek zorionak, hortxe diploma eta garaikurra, argazkia Olatzpeon alkatearekin, eta sari hau zuentzat, gozatu eta eskerrik asko. Aldiz, haien esne propio ekoitzi gabe, esnea erosita. Falta zaigu oraindik Olatz, beste saritxo bat emateko, etorri. Jogurren kategorian 2 banatuko ditugulako. Esnea erosita, eraldazailerik onenak, alegia besteen esnearekin, jogurrik onena lortu dutenak, egin dutenak, irabazleak, biointegra tradizional jogurrak. Txalobero bat, ordezkaririk balego, pentsatu nahi dugu baietz, hemen datoz. Biointegra tradizional jogurrarekin, haien esnea ez, besteen esnearekin egindako jogurrik onenaren ordezkariak hementxe, holtza gainean, txapeldunak beraz, biointegrakoak. Hortxe argazkia, orain bai, Olatz eskerrik asko. Urrengo kategorian gazta fresko eta gaztanberak sarituko ditugu, beraz, eskatuko diot Charles Iturbe, merkataritza eta azoka zinegotziari igotzeko. 2 sari banatzera kasu hontan ere. Lehendabizi, ekoizle propio izan da bere esnearekin gazta fresko eta gaztanbera onena egin duena, lortu duena, txapelduna, Larreta esnekiak. Larreta baserritik. Goiz osoan bide batez aritu dira hor kanpoan, artxibo parean, zer eta gazta freskoa egiten, eta gazta fresko onenaren sariarekin joango dira etxera, hortxe holtza gainean, Larretakoak zorionak. Hortxe diploma, eta garaikurra, Larreta etxera joango dena. Eskerrik asko. Aldiz, esnea erosita, gazta fresko eta gaztanbera onenaren irabazlea, Laktebal, beste txalobero bat. Baina badakigu, ados, ezin izan dutela etorri, beraz, ez dira hemen, saria haientzat izango da, Charles, eramanzuk printzipioz etxera, eta gero ja helaraziko diegu, garaikurra eta diploma aipatu bezala Laktebal, etxekoi. Gazta laktikoetan, adi, garaikurrak ematen, Xabier Arruti, Gipuzkoako Foru Aldundiko nekazaritza eta lurralde orekarako zuzendaria,
esne propioarekin, esne ekoizle izan da, gazta laktikorik onena, Askibil Hauntzai Leuna gaztarentzat. Hauek bai, hauek etorri dira, hauek etorri nahi izan dute. Hortxe Askibil Hauntzai Leuna gaztaren arduradun ordezkari, ekoizlea, haien esnearekin, esne propioarekin egindako gazta laktiko onena, txalo ero bat, Askibil Hauntzai Leuna. Xabier Arruti, sari emale, hortxe, tokatzen zaizuen lokuan, estenatoki erdi-erdian jarrita, garaikurra eta diplomarekin. Aldiz, egon, Xabier, bigarren materia banatuko dugu eta hori eta, hartu bigarren emango dugun saria, bigarren saria. Kanpotik, hirugarren bati esnea erosita, gazta laktikorik onena, Elkanoren Ondare. Eta Elkanoko ordezkari bat, kasu honetan Iker gaur gainera hemen epaimai lanetan ere aritu da. Haiena izango da, haiena da, hirugarren bati esnea erosita, gazta laktikorik onena Ondare Elkanoren eskutik. Zorionak, behon daizuela, Xabier, eskerrik asko zuri ere. Gazta kremarik onenak, orain. Eta saria emateko, igo daia mesedez estenatokira, Arantxa Madariaga, Elikako zuzendaria, hementxe da. Txalo bero bat eskatuko dugu honentzat ere. Entzun ze, berriz ere errepikatu egingo du bakarrematek estenatokian saria jasotzearena. Esne ekoizle izan da, haien esne propioarekin, gazta kremarik onena txikinenarentzat. Berriz ere, txapeldun txikinena, bigarren garaikurra haientzat. Beraz, jogurrik onena bai, gazta kremarik onena ere entzun. Gaur hemen, esneki txapelketan, txikinenak etxera eramango duena. Zorionak, behar honda izuela. Kategoria hontan gainera sari bakarra daukagu emateko, beraz, urren gora ingo dugu salto, pasta biguñak orain. Sari ematen, listo, Arantxa eskerrik asko. Saria ematen, goiz guztian lan geratu gabe aritu den Malen Sarasua. Malen Sarasuari eskatuko diotik gotzeko. Ez du lan gutxi egin emakume honek gaur goizean txalo bero bat, bera da esneki zentroko koordinatzailea. Animo Malen, bukatzen ari garata. Pasta biguñak orain, hauek ere bi kategoriatan, esne propioarekin eta besteen esneekin egindakoak. Ekoizle izan da bere esnearekin pasta biguñik onena, Otzara Goinerentzat. Eta hemen dira, hemen datoz Otzara Goinekoak. Aita alabak ere izango du eta parterik, seguru, lan hontan, haientzat izango da, esne ekoizle izan da, pasta biguñik onenaren saria zuekin estenatokian Otzara Goine. Zorionak. Malen Sarasua esneki zentroko koordinatzailearen eskutik, beraz, hortxe diploma. Eta garaikurra, Otzara Goine etxera joango dena. Eskerrik asko bikote, eta beho daizuela, zorionak. Aldiz, hirugarren bati esnea erosita, esne erosle izan da, pasta biguñik onena, hartu zuk ere orain diploma eta saria banatzeko, entzun ondo, Agourren arpea oveja pastari emango baitiogu. Honek ere badu bere ordezkaria. Esnea erosita, pasta biguñik onena, hortxe, Agourren arpea oveja pastarentzat. Txalo bero bat, hortxe Malen Sarasuaren eskutik saria jasota.
Behi gaztetara pasako gara orain Imanol Zubeltzu mesedez estenatoki gainera sariak banatzera, kasu honetan ere 2 sari banatuko ditugu. Esango dizut, esne ekoizlea izan da, egon pixka bat, ekoizle propioa izan da. Behi gazta ondurik onena egin duena ez dela hemen, ez duela beraz etortzerik izan, baina txalo joko diogu Pirineki behi gaztari, beraz suertatu baita txapeldun. Abisatu digute, ez duela etortzerik izan, Pirinekik ordezkariak, baina gera dadila hemen, ondo esan da. Pirineki beraz, esne ekoizle izan da, behi gazta ondurik onenaren egilea. Aldiz, esnea erosita, behi gazta ondurik onenaren irabazlea, Agourren Ahumado Baka. Agour berriz ere estenatokira beraz. Eta antza etorri dira, bat baino gehiago, Agour etxetik, orain erabakitzen, nortzuk igo eta nortzuk ez. Sari hau zuen guztiona da, Behi gazta ondurik onena, esnea erositako kategorian, Agourren Ahumado Baka! Imanol Zubeltzurekin batera, Elikarreko koordinatzailearekin batera hortxe estenatokian. Argazkia, behon daizuela zorionak, txalo beroa zuentzako. Behi gazta onduen sariak ere banatuta, ardi gazta onenak saritu behar ditugu orain. Horretarako, Josu Garaialde izango dugu estenatoki gainean, mesedez, Azi Fundazioko sustapen zuzendaria. Esne ekoizle izan da. Esne propioarekin alegia, ardi gazta ondurik onena egin duena, txapelduna irabazlea, Remiro! Hemen datoz! Zorionak! Josu Garaialderen eskutik jasoko dituzte hauek ere, diploma eta garaikurra, ardi gazta ondurik onena, esne ekoizle izan da gainera, Remiro txapeldun kategoria honetan. Jarri aurrean, atera tokatzen zaizuen argazkia, hortxe dituzue, Remirokoak. Txapeldun kategoria honetan, zorionak. Aldiz Josu eta orain emango dugu kategoria honetan 2. saria. Esnea erosita, ardi gazta ondurik onena egin duena da. Agourren Ahumado Oveja. Behi esnearekin bezala, ardi esnearekin ere txapeldun hauek. Eta adi 3. saria jasotzera baitatoz Agourretxekoak. Ardi gazta onenaren kategorian apuntatu ondo, honen izena ere Agur Ahumado Oveja. Josu Garaialde, Azi Fundazioko sustapen zuzendariarekin batera beraz, eta hemen 3. ez Agurretxekoak, zorionak, hau ere ondo merezia. Auntz gazta ondurik onena sarituko dugu orain, kasu hontan, gaur esnekira aurkeztu diren auntz gazta guztiak ekoizpen propiokoak dira, alegia ez dago besteen auntz gazta erosi eta gazta eraldatu duen inor, auntz gazta guztiak dira ekoizle propioak. Peli Manterola, Azi Fundazioko zuzendaria izango da sari emaile, hemen Peli Manterola, txalo bero bat, sari emaileari ere. Eta beraz, gaur hemen esnekin auntz gazta ondurik onenaren irabazlea, Larruz auntz gazta. Hau ere alabarekin. Joa. Behon daizula, zorionak, esan bezala, gaur hemen izan ditugun lehian izan diren auntz gazta guztiak, etxeko auntz esnearekin aritu dira. Irabazlea bat eta bakarra txapelduna Larruz auntz gazta estenatoki gainean, zorionak!
Peli Monterolaren eskutik, Hazi Fundazioko zuzendariaren eskutik, saria jasota, hortxe, argazkian larruz, hauntz gaztak ordezkariak. Urrengo sari ematen, Bittor Oroz, nekazaritza arrantza eta elikagaien politikako sailburu ordea izango da. Bittor beraz, estenatoki gainera, eta honi ere, jo txaloero bat gazta urdinik onena saritzera baikoaz. Eta, kasu honetan, hauz gaztarekin bezala, gauza berbera pasatzaigu, aurkeztutako gazta urdin guztiak izan dira, ekoizpen propiokoak norbere esnearekin sortuak alegia, eta gazta urdinik onenaren saria, Soloitza Eskutsi, etxeari emango dugu, Soloitza Eskutsi gazta urdinik onena gaur esnekin. Esandakoa, Eusko Jaurlaritzatik, nekazaritza arrantza eta elikagaien politikako sailburu ordeak Bittor Orozek emango dio saria, Soloitza Eskutsi etxeari gazta urdinik onena, jaun Andreok. Hortxe. Diploma honek ere garaikurra eta ondo merezitako aitortza ere bai gaur hemen esnekin jasotakoa. Eta jarraian, Bittor hemen estenatoki gainean daukadala aprobetxatuz deituko ditut berriz ere Olatz Peon, Malen Sarasua, Imanol Zubeltzu eta Xabier Arruti, denak oholtza gainera, bai baitaukagu txapeldunetan txapelduna ere. Orain arte, banatu ditugu gazta kategoria guztietan sariak, baina, aipatu bezala gaur hemen esnekin zerbait berezia egin nahi izan da, eta horregatik gazta guztien artean bat nabarmendu edo azpimarratuko dugu segidan, eta bera izango da txapelduna, beraz, txapeldunetan txapeldunena. Txapela, garaikurra, otartxoa, diploma, eskertza, guten oniritzia eta aitortza jasoko ditu beraz irabazleak. Prestatuko gara ondo egiteko, ze hau behin egingo dugu, orain egingo dugu, eta honekin listo, bukatu da, aurten lehendabiziko ediziontan esnekik emango duena. Gazta guztien artean, irabazlea, Otzara Goine! Esandakoa, hauek haien kategorian irabazle suertatu dira, beraz, sari bat ja, bazeukaten lehendik ere, orain bigarren batekin, eta gainera, ze bigarren saria, sarietan sariena eramango dute. Haiena izan da, pasta bigunik onena, eta gaur, txapela jantziko dutenak Otzara Goine etxekoak, bueno, txapela eta gainerako sari guztiak ere haientzat izango dira, zemat emozio, izango aldira, poz eta unkidura malkoak, baina egarrez ere, bai. Otzara Goine etxekoak, txapeldunak, txalo bero bat, irabazletan irabazlenak haiek, behon deiela, zorionak zuei. Eta gozatu momentu hontaz, momentu hau ere, zuena baita. Otzara Goine etxera beraz gaur horren preziatua genuen saria txapela. Eta datorren urtera arte behintzat, Euskal Herriko gazta eta esneki txapelketako alerik onena izatearen saria. Mila esker hau izan da dena eta goza dezazuela esneaz, esnekiez eta gaztaz zuek dakizuen bezala gozatzen. Urrengo batera arte, mila esker, segi ondo, aio!